Honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Facerra. Facerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Informazioaren aria naiz irratian. Saloa Badiola. Egunon, Euskal Herria goizeko 7 dira, ekainak 11 ditu. Asteazkena da ongi etorri naiz irratira. Europako Industria Komisarioko gabinetekoekin elkartu dira BSH-ko eskirotzeko langileak eta baita Mikel Irujo Nafarroako ekonomia sailburua ere. Babes instituzionala eskatu dute eta Europako batzordeak konpromisoa erakutsi du. Bitartekaritza lana egiteko, halaber itxiera epeak malgutzeko eskatu dute, alternatiba bideragarri bat aurkitzeko. Juanjo Hermoso de Mendoza, langile batzordeko ordezkaria. Que sabemos que van a realizar gestiones de cara a tener una interlocución con la multinacional. Lan uztera jo dute langileek eta berrindustrializazio prozesu baterako denbora eskatu dute. Tentsio uneak bizi izan dituzte astearte honetan foruzainekin. Eta astearte honetan ere erregistratu du EH Bilduk enplegu publikoaren inguruko lege proposamena legebiltzarrean. Naiz irratian egindako elkarrizketan aurreratu zuen atzokoan Peio Otxandianok kontua. Hizkuntza eskakizunak jasoko du lege proposamen horrek. Gainera beste munduko jauzi bat, hau da Galizian, Katalunian, Valentzian, hor gaude enplegu publikoaren legeari dagokionez. Hizkuntza eskakizunak horrela daude nolabait jasota enplegu publikoaren legean, ez? Beraz, aigena planteatzen da gutxieneko berme bat, hizkuntza eskakizunek izan dezaten, lege babes bat, eta ez da gertatu momentu honetan gertatzen ari dena, epaitegiak ari dira gure araubidea aldatzen, osea, legea aldatzen ari dira, ez? Eta pilotan Euskal Federazioak lortu berri duen ofizialtasunaren auziari helduta Espainiako gobernuaren aurka egin du UPNek. Gernikan izan berri den Nazioen Liga independentismoaren festa izan zen alderdi honen ustez. Maria Caballero UPNeko senatariak senatura eramandu auzia. Hablando de patriotismo, esta semana pasada se ha celebrado en Guernica la Liga de las Naciones de Pelota y por primera vez han competido de igual a igual la selección de Euskadi y la selección española. Lo vemos como un desatino y una cesión sin precedentes al independentismo. Gure eskuk larunbatean Bilbon egindako mobilizazioaren balorazio publikoa egin du astearte honetan. Josu Etxaburu bozeramaileak adierazi duenez, Euskal jendarteak erabakitze eskubidearen aplikazioaren bidez Euskal Herriaren burujabetza osorako urratsak eman nahi dituela argi geratu zen. Herri ikuspegia eta anbizioa. Alegina egitea da gure ardura. Euskal jendarteak mezu hori helarazi zuen Bilbon. Eta beraz eragile sozial eta politikooi dagozkien eta datozen hilabetetan ardura horrekin jardutea dagokien. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta kontuan hartu entzule bai pasadagoela ezarrita bat errepidean 385 eta 382 kilometroen artean Donemiliagan, beraz tarte horretan errei bakarra egongo da norantza bakoitzean. Bestela lasai ditugu Euskal Herriko errepideak. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Giro beroarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere, baina eguraldia nahastu egingo da. Goizean goizetik hasita da erdi eta goi mailako hodei asko agertuko da zeruan, eta ez da baztertzen gainera hodei hauek han hemenka lurralde osoan sakabanatuta, tarteka eurizaparra da abulen bat uztea, hala ere uskeria izango da botako duena eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduak lasaiak izango dira eta zerua argiago agertuko da eta ostarte politak nagusituko dira, baina arratsalde erditik aurrera barnealdetik barna bero hodeiak garatuko dira eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak hegotik iparrera mugituko dira, eta edonon bota dezake, baina probabilitatea handiagoarekin lehertuko dira lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, eta ez da baztertu behar gainera ekaitz gogorrak izatea eta kaskabarra ere botatzea. Haizeak egotik eta bizi xamar joko du bereziki Kantauriar isurialdean, ekaitz guneetan boladak oso gogorrak izango dira, temperatura minimoek gora ingo dute eta goiza oso epela izango da, 18 eta 23 gradu bitartean errendituko dira minimoak, Maximoak gora ingo dute Kantauriar isurialdean, aldiz Hego isurialdean antzeko edo beherago ere geratuko dira. Kantauriar isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean errendituko dira.
eta hego isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, Kantauriar isurialdearen barnealdean eta ekialdean, hau da gehien bat Nafarroa ipar partean, eta Erriberan. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Nik inoiz nola. Zure ate ondoan, hemen hauzu erromesen moduan, emaidatzu ostatu, utz nazatzu barruan. Goizeko 7 eta 9 minutu dira eta bagoaz, bagoaz gaur erromora, Itzubertzeta ingurura, asteazkena da eta telefonoaren bestaldean daukagu Iñaki, egunon. Egunon. Bueno, gaur normale baino pixkat beranduxeago, normalean baino laburtxoago egin beharko dugu tertuliatxo hau, baina beno, Itzubertzeta ingurutik, ze guraldi dugu momentu honetan? Ikerrik aipatu duen hildoan gaude, eguna odeitsua, dekogu, beroa, hori bai, 24 graduko temperaturaz, eta, bueno, atxo abertzalean gauean botatako euri jasaren ostean, epela
esango nuke nik. Naiz da 20 graduko temperatura izan, baina epela da dio. Bai, giro epela dugu. Gauzatu bena, bai. Hori da, gaur ez dakit esan Iñaki. Bai, bota, bai. Ez dakit euririk egingo duen edo ez, baina ezetasuna behintzat badago, ez dakit kalera irtetzeko aukerarik izan duzun, oraindik goiz da, baina bai, ezetasuna kristona dago, nire hileak behintzat nabaritzen du. Bai, galanta. Bai, Iñaki, gaurkoan bixi kultur kontuak komentatu nahiko nituzke, ez dakit bertso zalea zaren edo bertso munduan ibiltzen zaren? Bai, noiz binka bai. De hecho, betik gutxia berso emanaldi mundiala deitzen dena algortan izango da. Hemetik gutxia. Justo egun hauetan jakin dut. Egointxe ez dakate data buruan, baina bai, hemetik gutxia izango da. Ba, begira, irailaren 28an hasiko da 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketa. Urten tokatzen zaigu Bizkaikoa berrikuntzak dakartza urtengo edizioak. Egitura berritu dute eta final aurrekoa 2 bueltatan jokatuko da. Orain arte buelta bakarrean egin izanaren kontra. Eta finala Lakasillan izango da, abenduaren 20an Miribillatik Lakasillara ere mugitu dute. Eta, gaur albiste dugun horietako bat da, Nerea Ibarzabalek, egungo txapeldunak, erabaki duela Bizkaiko txapelketan parterik ez hartzea, Euskal Herriko txapelketa nagusirako zailkatuta dagoeneko, eta aurtengoa ez du jokatuko Bizkaikoan, eta horrekin galdera bat suertatzen zait. Botako dizut. Nabaria da, ez? Bertsolariek horrelako txapelketetan presio eta entrenamendu handiak egin behar izaten dituztela, etoz ez ote den presio hori handiegia izaten horrelako erabakiak hartzerainokoa? Ni uste dut, maila batean bai. Egia esan da, presio bat sortzen da, ikusi, aztertu behar dugu, itxgutxitan, aztertu behar dugu, azken hamarkadetan, berezi, azken urteetan, nolako teknifikazio eta nolako maila da, iritsi da, azken belaunaldietan artean ematen den tensioa, edo eta zeben, Bizkaiko txapelketa aipatu duzu, Euskal Herriko maila dekozu txapelketa desberdinak, dekozu hemendik gure joan barik dekozu abrazaia, bai, dekozu hainbat gero, udan dekozu bai, uda izen da, eta udako emanaldi saioak aipatu dizudana, adibidez, hemen getxon algortan ematen den berso jaialdi mundiala izenekoa, bai, mailakoa izaten dena, portu zarrean balkoiti balkoida, algortako portu zarrean balkoiti balkoida ematen dena, bai. Herriko jaietakoak ematen ditu guztiak, eskualdean algotako albe elkarteak ematen du, bersolaritzaren pisu nagusia. Nik uste dut baietz, maila batean responsabilitatea galanta bihurtzen dela eta tentsioa, claro, bai. Nik ulerko da dela, esango nuke. Bai, guztiz. Egia esan, nik ere guztiz ulerkorra iruditzen zait eta ez luke izan beharko. Baina ausarta, gaur egun oraindik ere ausarta den erabaki bat dela iruditzen zait, jakinda, horre
egon izan dira, ez? Eta hitz egin da horren inguruan, agian ez behar bezain beste, baina emakume bertsolariek emakume izateagatik eta gainera emakumeak eta gazteak izateagatik bizit behar izaten dituzten zenbait egoera eta presioa ere hor dago. Eta gaur egun oraindik nahiko seguru nago Nerea Ibarzabalen erabaki hau guztiz zilegizkoa den erabaki hau kritikatua izango dela eta horreri ere aurre egin behar izango diola hainbeste gauzei aurre egin behar izaten dieten bezala. Beraz, ni ere guztiz ados esandakoarekin. Eta aipatu duzula, konta iguzu, bertso, nola da, txapelketa mundiala izaten dena, hori nolako? Egoetan ditzen da, egotako berso jaialdi mundiala izena du. Eta izaten da, emanaldi bat, baina, ez que justo atxo beriatu nuen, ikusi neman, baina ez nuen sakondu. Hoendik ez dakit zein egunean den ere, baina, hemen normalean entata hauetan izaten da. Ezin dut horretxe horretan esan noiz izango den, baina hori, eta normalean izaten da lehen mailako izenez betetako emanaldia. Bueno, hor dauka. Aipatu duguna, azken finean, claro, da, bizitaren gizartearen errealitatea. Osea, gero eta kompetibidadea edo gero eta handiagoa da, eta maila akatzen du, eta hori presioa sortzen du. Noski, kiroletan ikusten da, gero eta adibidez, kirozarek askoz eta gazteagoak dira, demagun, 14 edo 15, ez, baina 16 eta 17 urtetako jokalariak, selekzio nazionaletan jolazten ari dira, edo eta lehen mailako taldeetan, hori urte batzuk atzeago, oraindik igual pentsa ezina izango zen, ez da, baina orain ja, kompetitibidadea eta bizigaren esan dagoa, bizigaren gizartearen reflejoa da. Honerako eta txabedako, Bai, hemen utziko ditugu hausnarketak, dena dela botako dizute beste data bat, zuk esan dakoaz gain, irailaren 28an esan dizut, hasiko dela Bizkaiko bertsolari txapelketa, den lehengo fasea behintzat, hurbile tokatzen zaitu ere lehengo saio hori, Urdulizeko kulturretxean egingo dute saioa, eta bertan izango dira Aitor Bizkarrak, Arasi Navarro, Garikoitz Sarri Ugarte, Izaro Bilbao, Koldo Gezuraga, eta Mikel Retolaza beraz, hurbiltzeko aukerarek baduzu, hortxe data. Mi esker beste behin Iñaki gurean izateagatik, eta datorren astera arte. Amaitu baino lehen, igual bota aldat gauzatxo bat, azte honetan, hemen, egomo eta enguiban, data parin botan dugu badeko bat, da, egun 14an, Aretako eskolateko plazan, ospatuko dela Berantzagi Euskal Dantza taldearen, 60 gaben urteak, beteko dibela. Orduan, ekitaldi desberdinez, osatutako programak prestatu dutela Berantzagiko lagunak. Eta baita ere, subfluvialaren kontrako plataforma ere, akampada bat egingo duela asteburuan, subfluvialaren gaia zaratzeko, jakingo duzu subfluviala dela, leioa egomotik zestau botu alteaino, erregaren azpikin, ibaiaren azpikin pasatu dugu den proiektua, tunel handiarena, eta, hobetaz doa gauza. Hola, apunte batzuk egin. Astebururako beste data proposamen batzuk orduan eskerrik asko hauek ere gurekin partekatzeagatik, baina goizeko 7:18 dira eta utzi behar zaitut Iñaki datorren astera arte. Datorren astera arte. Ondo izan. Informazioaren aria, naiz irratian. Kalatzen, edertzen, kaltetzen, bora ari da dena eralatzen.
Astelenean, 15 errepidea asteazken gauean moztuko dela jakinarazi bazen astearte honetan zabaldu da asteburu osoan itxita egongo dela tunelak duela 4 urtetik konpondu behar dituztelako. Masa desplazamenduak ekarriko dituzten bi kontzertuk gutxienez jasango dute eragina. Errepide hori erabat itxiko dute asteburu honetan Gipuzkoan Oindolarreko eta Gorosmendiko tuneletako lanak eta Belabietako obren hasiera amaitzeko. GI 210 Tolosa Leitza eta GI 215 Tolosatik Lekunberrirako errepideak tokiko trafikoarentzat soilik gordeko dira. Ohar baten bidez, Gipuzkoako Foru Aldundiak adierazi du asteburu honetan hasiko dela tunelen birgaitze integraleko lanen azken fasea eta beraz eten egingo dutela trafikoa. Deigarria da 24 ordu lehenago jakinarazi zutela asteazken gauean ere errepide bera itxiko zutela. Zehazki ekainaren 13an ostiralarekin Gorosmendi eta Oindolarreko tuneletako lanak amaitzea aurreikusten da eta horrek 56 ordu ixtea eskatzen du. Eta bestalde erreklamatuk aurkeztutako demanda kolektibo baten ondoren Bilboko lehen instantziako 12. epaitegiaren epai batek Vueling aire konpainia Bizkaiko 12 pertsonari 13.509 euroko kalte ordaina ematera behartu du. Kanaria handira Biltzar batera joateko bidaia zapuztu zieten. Demandaren egileek Bilboko aeroportuan informaziorik, laguntzarik eta soluziorik gabe destinora iristeko aukerarik gabe geratu zirenean kesa egin zioten Vueling konpainiari egun bererako garraio bide alternatibo bat eskatuz. Baina aire konpainiaren proposamen bakarra hurrengo eguneko hegaldi bat hartzea izan zen eta horrekin ezinezkoa zen Biltzarrera iristea. Azaldu dute abokatuek. Egoera horretan hegaldien dirua itzultzea eskatu zuten, baina Vuelingek ez zuen halakorek egin. Orduan jarri ziren kaltetutako bidaiariek harremanentean erreklamaturekin kasua modu kolektiboan onartu eta denen izenean demanda bateratu bat aurkez zezan. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 22 minutu jotzear guatzen bestelako gaiekin. 1975etik zenbatutako jaiotza kopururik txikiena izan da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. 12.937 eta 37 ume sortu dira 2024an. Eustat Estatistika Institutuaren azken datuek jaiotzen beheranzko joera baieztatu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. 2024an esan bezala, 12.937 eta 37 sortze erregistratu ziren, 2023an baino 3,8 gutxiago eta 1975etik izandako kopururik txikiena da. Sortutako aur gehienen amek 30 eta 34 urte bitartean zituzten, jaiotza guztien 34,3. Ondoren oso gertu, 35 eta 39 urte bitarteko amen jaiotzak daude, 33,4koak, 40 urte edo gehiagoren jaiotzak 11,2 izan dira, aurreko urtea baino 0,1 puntu gutxiago. 25 eta 29 urteko amen jaiotzak 13,8 izan dira, eta 20 eta 24 urte artekoenak aldiz, 6,2. Nafarroak Nasertik sozietate publikoak kudeatzen duen DNA banku publikoaren zerbitzuak eskaini dizkio estatuari baliabide publiko horiek ez dituzten beste erkidego batzuetako frankismoaren biktimen identifikazioak errazteko. Ana Oio lehendakariorde eta Nafarroako memoria eta bizikidetza kanpoekintza eta Euskara Kontseilariak DNA banku publikoa itzindaria eskaini die erkidegoi, halaber kontseilua hobitik ateratzeko eta beste ekintza batzuetarako finantziazioa banatzen saiatu da. Horren arabera, Nafarroari 114.912 eta 12 euro egokitu zaizkio aurten frankismoko biktimak hobitik ateratzeko eta biktima horiek aitortzeko edo balio demokratikoak zabaltzeko beste ekimen batzuetarako.
Presidente ordeak hainbat arlotan egindako ibilbidea eta egindako apustua nabarmendu ditu, hala nola memorialekuetan, laster hala izendatuko duten Ezkabako gotorlekua kasu, frankismoko eta diktadurako biktimak denearen bidez identifikatzean eta simbologia frankistako errolda eguneratuak edukitzean. Nafarroa da DNA datuen banku publiko bat duen estatuko lehen erkidegoa, sekuentziazio genetikoaren bidez, ondorengo desobiratzeetan aurkitzen diren gorpuzkien nortasuna ezagutu ahal izateko. Bankuak 398 espediente ditu irekita, eta orain arte 43 identifikazio ahalbidetu ditu. Ikasketak online ematen dituzten unibertsitateak lakuaren kudeaketapean geratuko dira baldintza batzuk betetzen dituztenean hala nola, egoitza Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan izatea, unibertsitateen dekretua erreformatzeko proiektuaren inguruan lortutako akordioan jasotzen denez. Akordio horrekin amaitutzat ematen dira Espainiako gobernuaren eta Gasteizkoaren arteko desberdintasunak dekretu proiektu horren inguruan. Zientzia berrikuntza eta unibertsitate ministerioak eta Lakuako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza sailak eman dute hainbat astez elkarrekin lan egin ondoren ikasketa eskaintza gehien bat online duten unibertsitateak eskumen autonomikokoak izatearekin 3 baldintza hauetako bat betetzen denean. Autonomia erkidego bakoitzak finkatutako prezio publikoak izatea, berezko hizkuntza koofiziala duten lurraldeetan izatea egoitza eta irakaskuntzaren 50% gutxienez hizkuntza horretan ematea eta autonomia erkidegoaren finantziazio partziala izatea unibertsitatearen aurrekontuaren 20% gutxienez. Kaparrak! Atxabaltarrak! Plaza txiki gelditu dela eta jaigunetako toki gehiago behar duela aldarrikatu du Herri Sanferminak ekimenak. Iruñeko udalari Baratxuriren plaza gehitza eskatu zioten, baina ez dira akordio batera heldu. Gauzak horrela urten O plazan izango da jaigunea. Iaz udalari eskatu zioten O plazaz gain Baratxuri plaza ere uzteko jaigunea kokatzeko txiki geratu baitzai egunea. Azaldu dutenez, udalak Baratxurien plazari ezezkoa eman die diarentzako kokapena dela argudiatuz. Irailean etorkizunera begira udalarekin bildu nahi dute, baina haserre daudela diote. Jai herrikoiak irabazi asmorik gabe auzolanean prestatuak izanik erdigunean egon behar dutela diote. Gauzak horrela urtengo Sanferminetan O plazan izango da jaigunea eta egitaragua laster aldarrikatuko dutela iragarriz. Honekin batera auzolanean parte hartzeko eta txandetan izena emateko deia egin dute. Ai, amatxo, barkatu maitia. A ver, etorkia. Yo te juro que estaré de vuelta algún día. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy dejado pasar. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy dejado pasar. Con la excusa de ligar contigo me ha acabado todo el vino. Me la juego al último tiro. Fallo como siempre y me voy con mis amigos. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy dejado pasar. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy dejado pasar. Todo iba bien con unos vinos, porque un urteco todo lo cura, querido primo. Con el Jagger yo iba volando como mi amigo Carrero. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy de pasar. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy de pasar.
Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 7:00 jotzear direla, heldu zaigu. Gaurko gara eta naitzen editoriala jakiteko momentua ere horrela dio gaurkoak. Herri mobilizazioa Israelen zigorgabetasunaren aurka. Israelko gobernuak Gaza Humanitarian Foundation deritzen elkarteak kudeatutako elikagai banaketa puntuetara gerturatzen diren palestinarrak hiltzen jarraitzen du. Gazako agintarien azken datuen arabera, 173 pertsona hil dituzte 15 egunetan, eta 1500 gora dira zaurituak. Israelek eta Ameriketako Estatu Batuek kudeatutako zentro hauek trampa hutsak bihurtu dira, palestinarrak hil eta bizirautea lortzen dutenak izutzeko trampa bat. Nazio Batuen erakundearen txosten berri batek gizateriaren aurkako gerra krimenak egitea egotzi dio Israeli. Israelen izugarrikeriek ez dute Europar estatuen jarrera aldaketa handirik eragin, hitzetatik harago, nahiz eta isiltasun konplize batetik kritika hutsal batera pasa diren. Oraingoz ez dute neurri zehatz eta eraginkorrik hartu Palestinan gertatzen ari diren hilketak gerrarazteko. Emmanuel Macronek iragarri zuen Palestinako estatua aitortzeko aukera, baina egunak pasa ahala lausotzen ari da aukera hori ere. Mundu osoko gobernuak zer suma dauden bitartean, gizarte zibile iniziatiba hartzen ari da mobilizazio herritarrekin. Hoietako bat da Sumut elkartasun karabana. Afrika iparraldean zeharkatzen ari da Rafara iritsi asmoz. Askatasunaren ontzidia izan da bestea, Israelek Palestinarekiko ezarri duen blokeo ilegala apurtzen saiatu dena. Madlin itsasontziari nazioarteko uretan egin zion eraso ejerzito sionistak eta bertan ziren eskifaiako 12 kideak Israelera eraman zituzten. Lauk borondatezko deportazioan hartu zuten, besteek ez eta auzitegien erabakiaren zain daude. Hauek denak Benjamin Netanyahuren erregimen sionistak burutu dituen krimenak geratzeko ekimen baketsuak dira. Eta Francesca Albanese Nazio Batuetako ordezkariak esan zuen moduan, ez dira Israelen segurtasunerako mehatxu bat, bere impunitaterako mehatxu baizik. Eta guazen gaurko azalen errepasoarekin. Etxetik hasiko gara egunero bezala, gara egunkariarekin. Lerroburu nagusiak atzo hemen bertan irratian Euskal Herria Bilduko Peio Otxandian hori egindako elkarrizketa barne biltzen du. Zera esan du? Zenbait gauzatan Pradalesek osoko zuzenketa egin duela diskurtsiboki behintzat. Naiz eta sentitzen duen Otxandianok, diskurtso aldaketa hori oraindik ez dela gauzatzen herrialde honek behar duen erreakzioaren tamainako politika publikoetan. Esan bezala Peio Otxandian hori egindako elkarrizketa gaurko garan duzu eskuragai. Eta argazkian Palestina. Atzo goizaldean 36 Palestina hil zituen Israelgo armadak Gazan janaria jasotzeko zenbait puntutan eta dagoeneko 170 bat akabatu ditu horrelaxe gosearen hileretan. Besteak beste, halako erasoak gauzatzeagatik leporatu dio Nazio Batuen erakundeak Tel Avivi gerra krimenak eta gizateriaren aurkakoak egitea, edabidetako eta osasun arloko langileen aurka jotzeko ere arazorik ez du. Argazkian astelenean hil zituen 3 paramedikuetako bati eginiko agurra agertzen da. Berria egunkariak ere guk argazkian egin bezala hause dio. Palestinarren aurkako gerra krimenak eta sarraski delitu egotzi dizkiola Nazio Batuen erakundeak Israeli. Batzorde batek ikergai izan ditu Gazan eta lurralde okupatuetan azpiegitura zibil mota batzuen aurka egin dituzten erasoak. Ikertzaileen arabera, Israelek Gazako hezkuntza sistema asuntxitu egin du guztiz. Aritzagia Mendi korrikalariaren argazkia ere gaurko berriaren azalean. Elkarrizketa egin dio edabide honek eta esan du lehiatzeari utzi nahi diola, baina ez duela kirola uzteko asmorik. EAJak PSrekin orekatu nahi duela euskararen inguruko eskubideen pultsua dio deiaren lerroburu nagusiek. Hizkuntza eskubideak errespetatuko dituen segurtasun juridikoko esparru bat adosten saiatuko dira antza denez jeltzaleak. Argazkian agertzen direnak Juan Maria Burto Bilboko alkatea, Norman Foster arkitektu ospetsua eta Bizkaiko aldun nagusia dira.
Arte Ederren Museoaren obretan egon dira berriki. Noticias de Gipuzkoa egunkariaren titularrak dio jaiotza tasak ondoa jo dutela Euskal Autonomia Erkidegoan eta 1975 geroztiko erregistrorik basuena dugula gaur egun. 12.937 haurtxo jaio dira 2023an, 2024an parkatu 2023an baino 3,8 gutxiago. Eta jaiotza jaitsierarik txikiena Gipuzkoan izan dela ere nabarmentzen du Noticias de Gipuzkoak. Errenteriako bidai agentziaren kaudimen gabeziaren eraginpean daudenak agertzen dira argazkian, elkarrekin bilduta izan ere jakin dugu ez, bidaia agentzia batek ateak itxi dituela errenterian eta zenbait horeretarrek dirua galdu dutela. Europak bat egin du foru gobernuarekin eta industriarekin itxiera atzeratzea eskatzeko, hause Diario de Noticiasen lerroburu nagusia. Europako batzordeak Alemaniako multinazionalarekin harremanetan jartzeko konpromisoa hartu duela ere nabarmentzen du. Langileek elkarretaratzea egin zuten atzo goizean lantegian eta zuzendariari sartzea galarazi zioten argazkian islatzen denez. UCEok eraikuntza enpresa nafar bat erregistratu du Koldo Abalos kasuaren bilbeagatik Diario de Navarraren arabera. Ibilbideagatik, Diario de Navarraren arabera. Guardia Zibila Belateko tuneletan irregulartasunik izan ote zen ikertzen ari da. Gaurko Diario de Navarraren azalean agertzen den argazkia ere horren ingurukoa da. Eta gaurkoan elkorreoren bi edizioak guztiz desberdinak dira. Bizkaiko alean titular nagusiak dio Euskadik 50 urteko jaiotza kopururik txarrena izan duela eta 10 atzerritarren artean baino ez dela hazi kopuru hori. Argazkian berriz Norman Foster hemen ere Bilboko Arte Ederren Museoko obretan. Arabako alean berriz lerroburuak hause dio. Eraikuntza enpresek ursa zaharra erosi dutela adurtzan 30 bat okupak hartuta. Argazkia Arabako foro enpresalarien enpresaren foroan ateratakoa da. Eta azkenik El Diario Vasco Bozento taldearekin amaitzeko argazkia da nagusi hemen. Errenteriako bidai agentziaren itxierarekin afektatuta geratu direnen bilera hori ikusten da. Eta titularrak horrela dio. Klase ertainak erakartzeko eta Gipuzkoan aldaketa hasteko estrategia diseinatu duela Euskal Herria Bilduk. Goizeko 7 eta 37 minutu direlarik, unaino gaurko azalen errepasoa. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nire esku egongo balitz, nire etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Eguna okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituengana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia.
Goizeko 7 eta 51 minutu dira, eta zabalduko dugu gure oilategia horretarako Donostian ditut zain dagoeneko, Iraia Kanbra, Aritz Santa Maria eta Iker Gurrutxaga, egunon. Egunon. Egunon bai. Egunon. Ui, ez dira oso egunon animotxuak, Bai. Ez dakit horrela. Bajo, egunon. Ze ondo. Beste oso da, goxotasuna. Nireak ez, Iraia, nireak ez. Osa Iraia zaloa. Aritz, hori da, zer gertatu zaizu gaur. Gaur ere zer gertatu zaizu? Ez, aldute egun txarra eta... Aste txarra igual. Aste txarra oro har, bai. Gaur mugikorra apurtu zait, atzo apurtu zitzaidan. Konpontzera eraman nuen eta hartatu ninduenak esan zidan ez duela konponbiderik. Beraz, atzotik banago mugikorrik gabe, ez da inolako drama ere ez, baino, zuen gomendioak entzun nahi ditut zer mugikor erosi, eta badagara itxarra zeren, San Ferminak ateioka dauden honetan, ez dute mugikor berria erosiko, uztaila bukatu bitarte. Beraz, hortxe gomendioak entzuteko prest. Nola apurtu zaizu? Da gilerizor ez dakit, atzo poltsikotik atera nuen eta pantaiak ez zuen egiten, eta eraman nuen konpontzera eta ez zuela konponbiderik esan zidaten. Baina ze mugikor klase ere biltzen duzu? Orain arte iPhonea erabili dut. Bale, hortaz ez duzu nahiko gamaz jaitsi, bale. Gomendioak eta hori guztia esan duzunean, ez badaudelako oraintxe bertan, eta ez da txantxa. Ez baduzu bereziki erabiltzen eta 50-200 euro bueltan dauden mugikorrak oso sonak dira. Esan dut. Ez duzu gehiago behar berez. Pero ez da gauza bada, ohitu baldin bazara, ez dakit bideogintzan, edo ohitu baldin bazara edizioan, edo ohitu baldin bazara... Nik beti esan dut iPhone batean ohitu baldin bazara, ez zara Androidera bueltatuko. Bai, ez dakite. Nik horrekin ados. Nik horreko ziditut aldaketak egin dituztenak batetik bestera. Bai, nien ez horretako bat izan. Baina gehiago da, zertarako, nik nire burare galdatzen dena, zertarako erabiliko duzu. Ez dut mugikorra edo mugikorrari zara berezirik ateratzen esan dute, bideogintza edo argazkigintza... Ez pada horretarako, ez duzu gastatu beharrik, diru askorik. Esan nahi dut, gero ez da Android ere ez duzula nahi pasa, bigarren eskuko bat erosita jazta. Bai, badago hor... Desberdina daude, Hori da. Baina bigarren eskuko bat eroste duzu, merkeago desente duela 3 urteko edo 4 urteko modelo bat, eta jazta. Nik esan barra daukat, orain arte erabilitu dela bigarren eskuko mugikorrak eta denak txarrak atera zaizkite. Bai? Bai. Mazorte txarra izan duzu. Nire inguruan denetarik egon da, baina orokorrean ere ez dira oso onak atera. Eta azkenean bukatu dut berri bat erosten bestela betiko arazoak. Eta prezio atletik badago Salto handia. Bai, handia. Bai. Salto handia dago, ez da pixkat ez dago handia. Baina, gero hitzen badaude iPhone bat atera dute orain modelo konkretu bat. Txiki-txikia dena. Ez. SE estiloka, baina beste era bat. Bai, 16-ea. Eta hori oso ondo dago prezioz. Bai, prezioz ez da merkea. Ez, baina iPhoneak dira. Konparatuz besteekin. Karo, iPhone bat. Gauza horrat idiot, ni ez baduzu berezik erabilitzen gauza askotarako. Nik, begira, eskuan dudan hau, ordaindu nituen, ez dakit 200 eurora iristen zen. 5 urte, eta orain aldatzeko gara iritsi zaio, bateriarekin eta memoria bete eta kateatuta daukat, ibiltzen da. Baina, ikusi baldin baduzu inoiz egin dudan bideoren bat edo zerroza, honekin egin da dago, eta ez da gama altuko telefono bat, ez da inondik inora ere. Eta, bai, Zaroa zu gomendiorik tokazu? A ber, nik botako dizuet nire mugikorrak zeintzuk izan diren, eta horrekin esango nuke ulertuko duzu nire jakintza honen inguruan. Nik nire dirutik erosi dut bakarrik mobil bakar bat. Beste guztiak
eredatu ditut nire gurasoengatik. Gaur egun ere. Beraz, ez dakit, enaiz bape afizionatua horrelako kontuetan, mugikor bat edo bestea izan berdin zait, ez dut gehiegi erabiltzen horrela argazki, bideo, edizio, horretarako bideoak eta horrelakoetarako argazki kamera eta ordenagailua erabiltzen dut, beraz, ez dakit, Aritz, ez dakit. Eskerrik asko. Oso laguntzezkoa izan zara. Nik urtutan, gamaltukoak konsideratzen direnak, zakarrak betan, zuek ez duzu ezagutu hori, baina oparitu egiten zituzten. Gamaltuko mugikorrak. Bai. Garaiko buke insignia horiek izaten direnak doan izan dituen. Bueno, garai batean, ez dute hankasartu nahi, baina gamaltuzko telefono horiek Blackberryak ziren, ez? Nik Blackberryrik ez dut eduki, ez beste Samsungak eta zituen dabizekoak edo HTC ez auto, kaso. Bai, ni bai. Bai, HTC, hori adinaren arabera ezagutzen duzu edo ez. Bai, gontzelako oso top gontzirelako, edo ez dakit Nokiaren gamaltukoak atera zirenak, eta... Alcatel. Bueno, Alcatel gamalturik ez duzeko izan, baina saiakera ona. Begon dira, hola, baina hori gamaltua konsideratzen den hori, teknologikoik aurreratuagoak zirelako. Eta esperientzia aldetik, ez dago desberdintasun gehiagirik. Nik gaur egun gainera eskutan izan ditudanean, etxean etorri diren gailu berriak, hauek daukaten arintasun eta guztia. Gero da zuk nora erabiltzen duzu, no? Niretzako hor dago gakoa. Nola erabiltzen duzu. Ni bezalako aldi mazera eta zukutze aldi ma dituzu, hortaz, igual, pixkatzeko. Bai, nire saiatzen naiz eta berez nahiko txukuna naiz, baina gero hori egiten zezkita puskatu orduan, Bueno, niri hori ez ezeko. Txukuna baina traketxa, ez? Bai. Begira, niri ere bai normalean iraia, baina eta gainera hori jausten zaizkit mobilak pila bat eta normalean beti pantaila apurtuta izaten dut, telefono honek orain daukadanak baditu 3 urte eta ez da behin ere apurtu. iPhonea da, ez dakit zein, baina iPhonea da, eta ez dakit den mugikorragaitik edo fundagatik, eta funda da mierder, baina... Edo sorteagatik. Ere bai. Erortzen den modua izaten da askotan. Eta nora erortzen den. Eta materiala arteko talka zen den indartsuago. Niri erorketa tontoetan gertatu zait. Niri mugikorra hori erortzen zait egunean 6 aldiz. Gutxienez. Eta ez du ez tezarra ere. Bai, berri dago. Eta funda ez da zera, honen ere. Ikasi dudana da, eta hori gomendio modazuk esaterako ikusten dut baduela. Bai. Izkina pixka bat altxate edukitzea, fundak. Berdin du milimetro erdi bat baldin bada ere, milimetro erdi horrek, lehen da bizi, pantailaren aldera ere, etzen bada mugikorra, funda joko dut, ez du joko pantailak lurra. Eta horrek ja ematen dio segurtasun estra bat. Bai. Oiei airbag deitzen omen diete. Begira. Bai. Horienik. Izkinetako, bai. En fin. Bueno, jasota gomendio guztia. Galdetzeko izan naiz. Animo ustearekin. Bai, eta bide batez, San Ferminak bukatzeko tarte honetan, norbaitek mugikorzar bat baldin badu usteko ere. Usteko moduan, eskartuko duzu bezta. Begira, hori da gauza bat, nire gurasoen etxean beti dagoena. Naiz eta aldatzen mugikorra aldatuta, imaginatu bateria txarto doalako edo memoria, ez dakit zergaitik aldatu daiteken telefono bat, beti gorde egiten dute ezpada apurtuta dagoela guztiz, horrelakoetan salbabidas bat delako. Nik ere bai. Bale, ados. Badut baten bat. Begiratuko dut, fabrikara restauratuta duan, ez gauza da hori ez edala gustatzen egitea. Da mania bat. Ez dut utxik usten. Da mania bat, Gero hartu eta, nola zegoen mugikorra egiteko. Bat piztu dut 15 urte berandu gota horrela. Ostras. Doi, marabila badira. Harri bitxiak, ez? Bueno, galdetzeko nintzenea horrelakoetan teknologian eta diru asko xautzekoak zareten, baina galdetuko dizuet, ea, hegaldi bat hartzerakoan alden gehien aurrezten saiatzen zarean horietakoa zaretan.
desente. Bai, noski. Bai, ni ere. Baina aldela. Bai, horrengoan plus bat ordaindu nuen. Zergatik? Esaten zuten, egin eskaintza, nik hau enekien existitzen zenek. Egin eskaintza eta lehen labiziko lerroetan aukera izan dezakezu joateko. Hau da, business delako hori, nahiz eta galdi hauetan businessik, bueno, ez? Eta egin proba, 10 euro labotu nituen. Eta lehen labiziko lerroan asentu bat. Eta horrek, kaso, baten bati ez dio zer esaten, baina zuri, bai, nik uste, askoz espazio gehiago dago. Hankak luzatzeko aukera gehiago. Nire arazo hori ez da. Horra, esaten zuena, ez dakit gero igual bai, kontuz, gero bakutza bere mania ditugu. Baina, esan nuen, eta, bero, ez da laurrezteko nezen. Kostu txikiko arelinetan ibiltzen bazarete, Iraia kontatuko digu dagoen berrikuntza berria. Bai, gauza izan da, ikusi eta Luisa gaurgo izan eta grazia asko egin dit, baina ez dakitze puntura arte den segurua. Gauza da, kostu txikiko zenbat aerolineek eserlekuak aldatu dituztela, eta jarri dituztela eserlekuak bizikletan ibiltzeko edo zaldian ibiltzeko estilokoak. Bizkarrarekin, baina forma bizikletako eserlekua da, edo zaldian gainean jartzen den eserlekua, horrelakoak. Hori aerolinea izan da, ja. Zein uste duzue? Vueling, noski. Vueling nuen ikusten, ikusten nuen zerbait britaniko lako bizarra da bat egiten. Hori da, probak, segurtasun probak Britanian egin dira, ikusten denez aurrera atera dira eta segurtasun ebaluazioak pasa dituzte, eta honekin, 2018tik dago, baina espero da 2026an jada aerolineak erabiltzea, eta Ryanairrek hurrengo urtean erabilgarri jartzea bere hegazkinetan. Gauza zer da, 150 gutxiago balio dutela, eta 120 pertsona gehiago sartzen direla. Nik uste dut Ryanairren... Da, gero korratuko dizute eskuko maletatik, total. Bai, eserlekuak merkeagoak izango dira, orain uste dut balio dutela 10-15 libra artean, eta orain 1 eta 5 artean balioko dute, merkeagoak direlako, baina gero zaplaztekoa maletarekin sartzen dute. Koño, baina tenta joan behar duzu, ikusten ari naiz. Hori da, bidali niri ere. Supereroso, Bai, deitzen diete zutikako eserlekuak edo zutikako oheak. Esan edot, hau oso ondo, hegazkina vertikalean joango balitz. Bai, ederki, baina... Edo birai laburra bada. Bidaiak ez dira luzeak, gauza diren bezala, normalean. Esaten dute 2 ordu azpiko hegazkinetan bakarrik sartuko dituzte. Bi ordu horrela nik... Klaustrofobia dutenek sofrituko dute. Eta zirkulazioa arazoa... Horrentzako oso ona. Ikusiko duzu zergatik, ez, horrentzako oso ona. Precisamente horientzako oso ona, ze hankak luzatuta izango dituzte. Bai, baina pixu guztia hanketan. Ez, ze ipurdiaren gainean eseriko zara. Baina zein komodoa, ez? Bai, baina hankak berutz, niri adibidez gertatzen zaidana da, zutunik nagoenean hankak ez baditut mugitzen. Karo, baina mugitzeko aukera, ikusi asentua, eske mugitzeko aukera bango ditzu, zirkulazio aldetik eta ikuste, eske justu horretarako. Ez dut uste horregatik indutenik, baina. Baina justu horretarako nahikoa egokiak iruditzen zaizki. Bai, begira. Zenik trombo txiki bat izan nuen, zera hankean Argentinatik itzultzen. Eta, bai. Eta izan zen, negoelako hankak gildik, apoia bat jarrita, lo hartu nuen, esnatu nintzen, ez da izan bat ordu pasa ziren, eta, hanka kargatu zait, etzen hanka kargatu zela, bezik eta trombo txiki bat zegoela. Bai, kontu zibili behar da. Horre, normalean ez dute, niri behintzat bizi guztian esan didate, hankak, zirkulazioa betzeko, igotzeko hankak. Ez dela, da betikoa. Da geldik egongo alde mazarat denbora guztian, hobea dela alturan egotea, ez erortzeko odol guztia beherentz. Baina hemen, kasu honetan esan nahi dut, hankak mugitzeko aukera ematen dizula. Hori bai, zer da hau. Bai. Ez da baterik komodoa, niri segurtasunik ez dit ematen, eta zutik joatea gutxiago. Segurtasuna gutxiago, eskortarako jarri zutik. Bai. Zutik da farra. Eta lehen zuke ikerra ipatu duzu 10 euro gehiago ordaindu zen dituela business delako horretan joateko. Nik ere askotan voluntario aurkezten naiz emergentziako irteeran joateko. Leku gehiago izateko hori da, eta orain Iraiak ekarri digu. Super deserosa, bai. Baina altuera duenak
akaso bentaja izan dezake. Aritz, zu altua... Deserosoa bai. Bai, deserosoa bai. Oso altua zara zu, Aritz. Ez dut, enaiz egon iraiarekin eta Aritzekin oraindik Ez du elkarre ezagutzen. Ez. Zia balda hogeita marda, baina ez. Ez hainbeste. Laurita zazpi? Ez, gutxigo, hogeita iru, esango nuke bai. Nire ondoan altua irudizu. Eta ni laurogeita bat, naiz. Bueno, 2 zentimetro altua dago. Bai, itxura nuen laurogeita zazpi dola bat zela, Bueno, izango dugu aukera, noiz bai. Hala ere, bai. Ekarri metroa eta... Bada gauzatako bat, egazkinean da voluntaria orkestearena eta... Trukoak hor badaude, gidak badaude, nola lortu Tokio bihazue. Nire lengusak uste dut balda 91 neurtzen duela, eta egazkinetan da terriblea. Hankak zaizkio sartzen, osea... Pesako autobusa okerrago da. Bai, baita. Desente okerrago da. Bai. Eta hor gainera, aldamena zen esertze zaizun gainera botatzen zaizu. Bai, eske pesako autobusak ja beste historia bat dira. Bai, beste liga bat. Beno, 2 minutu besterik ez goizeko 8:00 zer iruditzen Iker gaur ere atzo egin bezala kantuarekin amaitzen badugu tartea. Begira gaur, Egaldi konpainia irlandar bat ekarri du, nik talde irlandar bat ekarri dut, 2000 urtean, esatu dut, urtean 25 urte gakien da bilena. All That You Can Leave Behind disko aterazioan U2 taldeak, disko honetan badira kanta oso ezagunak, Beautiful Day esaterako, edota lehendabiziko single moduan etorri zen Elevation. Elevation honekin, begira, Elevation, Egaldia, YouTube, venga, honekin mintzatu utziko ditu, horta zentzuleak, ez da salba? Hori da, beraz entzungo dugu kantua, eta zuei iruroi, bihar arte. Bihar arte. Informazioaren aria, naiz irratian. Begi lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Enplegu publikoan euskara eta gazteleraren ezagutza oinari orokorra izan dadin, lege proposamena erregistratu du EH Bildu Gasteizko legebiltzarrean. Zalo badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleo. Koldarraldi judizialaren aurrean euskara eskakizunak blindatzeko saiakera dela aurreratu du Pegi Otxandianok naiz irratean. Ez dena, gainera beste munduko jauzi bat, hau da, Galizian, Katalunian, Palentzian, hor gaude enplegu publikoaren legeari dagokionez. Hizkuntza eskakizunak horrela daude nolabait jasota enplegu publikoaren legean, ez? Beraz, aigaena planteatzen da, gutxieneko berme bat, hizkuntza eskakizunek izan dezaten, lege babes bat, eta ez da gertatu momentu honetan gertatzen ari dena, epaitegiak ari da gure araubidea aldatzen. Balakoako gobernuak uste du, EH Bilduk proposatu duen enplegu legearen erreforma bateragarria izan daitekela euskara bizi berritzeko. Mario Barretxena.
EH Bilduk egin duen planteamendura begira esan bezala, atal gaigarri bat bezala ikusten dugu, lege batean aldaketa puntual baten bitartez segurtasun juridikoari begira, baina esan bezala euskararen bizi berritzea ez da etorriko lege batetan aldaketa puntual baten bitartez. BSH-ko enpresa batzordeak ezkirotzeko plantaren itxiera saiesteko denbora eskatu du. Nafarroako gobernuko enplegu eta industria kontseilariarekin batera beharginak Europako Industria Komisarioaren gabinetearekin bildu dira. Nafarroako gobernuko ordezkariek beste enpresa batzuek interesa dutela nabarmendu dute. Juanjo Hermoso de Mendoza, langile batzordeko ordezkaria. Que sabemos que van a realizar gestiones de cara a tener una interlocución con la multinacional. Nazioartean berriz, Israelek gerra, krimenak eta gizateriaren aurkako sarraski krimena burutu du Gazan, hala dio Nazio Batuen Erakundeko batzorde independenteak egin duen txosten batek. Eskolen, unibertsitaten, mezkiten eta gune kulturalen aurkako eraso sistematikoak salatu zituztela. Eta jakina zena berretxita, gutxienez 36 gazatar hil dituzte astearte goizaldean Israelgo armadaren erasoetan. 32 pertsona hil dira Gaza hiritik Netzarim korridorera joan direnean, beste erasoa Uadi Gazako banaketa gunetik gertu izan da. Eta nazioartetik ere nabarmenduko dugu Argentinako auzitegi gorena Cristina Fernández de Kirchnerren aurkako 6 urteko espetxe zigorra eta kargu publikoetan jarduteko bizi osoko inhabilitazioa berretsi du. Que funge como una ficción. Fernández Santa Cruz probintzian obra publikoen esleipenagatik izandako irregulartasunengatik zigortuta dago eta Gorte Gorenean helegitea aurkeztu zuen jazarpen politiko eta judizial baten biktima dela iritzita. Eta Euskal Antzerkigintzako 5 konpainia eta profesionalek saria lortzeko aukera izango dute gaur Max sarietan. Esnearen koloreak 2 izendapen lortu ditu antzerki ikuskizun onenaren sarirako eta Itziber Karmendia aktore onenaren atalean. Mr. Bro obrak beste 2 haur gazte eta familientzako ikuskizun onenaren sarirako eta jantzien diseinu onenaren sarirako eta Eusko Orleans kaleko ikuskizun onenaren sarirako. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Bai pasa dago ezarrita, A1 errepidean 385 eta 382 kilometroen artean Donemiliagan, beraz tarte horretan errei bakarra egongo da norantza bakoitzean. Horretaz gain gogoan izan ere A5 errepidea gau honetan moztuko dela jakinarazi bazen, esan dute baita ere errepidea asteburu osoan itxia egongo dela, tunelak duela 4 urtetik konpondu behar dituztelako. Masa desplazamenduak ekarriko dituzten 2 kontzertu gainera, gutxienez, itxiera honen eragina izango dute. Eguraldiaren nondik norako guztiak berriz, Iker Ibarluzeak. Giro beroarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere, baina eguraldia nahastu egingo da. Goizean goizetik hasitaia da erdi eta goi mailako hodei asko agertuko da zeruan, eta ez da baztertzen gainera hodei hauek han hemenka lurralde osoan sakabanatuta, tarteka eurizapara da abulen bat ustea, hala ere uskeria izango da botako duena eta gehienean mintzate ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduak lasaiak izango dira eta zerua argiago agertuko da eta ostarte politak nagusituko dira, baina arratsalde erditik aurrera barnealdetik barna bero hodeiak garatuko dira eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak hegotik iparrera mugituko dira eta edonon bota dezake, baina probabilitatea handiagoarekin lehertuko dira lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, eta ez da baztertu behar gainera ekaitz gogorrak izatea eta kaskabarra ere botatzea. Haizeak egotik eta bizi xamar joko du bereziki Kantauriar isurialdean, ekaitz guneetan boladak oso gogorrak izango dira, temperatura minimoek gora ingo dute eta goiza oso epela izango da, 18 eta 23 gradu bitartean errendituko dira minimoak, masimoak gora ingo dute Kantauriar isurialdean, aldiz ego isurialdean antzeko edo beherago ere geratuko dira, Kantauriar isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta ekialdean, hau da gehien bat Nafarroa iparpartean eta Herriberan. Joarra Izpurua teknikan, ekainak 11 dugu, asteazkena. Euskal Herriko gida,
Txangoak antolatzeko aholku baliagarriak, ibilbideak, jatetxeak, tabernak, ostatuak eta aisialdirako kulturgune eta jaietako proposamenak. Eskura ezazu, salgai ekainaren 14 eta 15. Euskal Herriko Gida, Gararen eskutik. AEKA, udan ere, euskara zeroso. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan, eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. Bi asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitz.aeka.eus webgunean. Datorren ikasturteko aurre matrikula ere zabalik dago. Informazioaren aria. Enplegu publikoan euskara eta gazteleraren ezagutza oinarri orokorra izan dadin, lege proposamena erregistratu du EH Bildu Gasteizko legebiltzarrean. Oldarraldi judizialaren aurrean euskara eskakizunak blindatzeko saiakera izango da. Jon Telleria. Oldarraldi judiziala deritzen abiatu zenetik, 29 ebazpen eman dituzte epaitegiek euskara eskakizunen aurka. Datu ematearekin batera eztabaida epaitegietatik legebiltzarrera eramateko eskaria egin zuen Euskalgintzaren Kontseiluak. Eskari horri erantzun dakiokeen proposamena eramandu astearte honetan EH Bilduk Gasteizko legebiltzarrera. Peio Otxandianok aurreratu zuen Naiz Irratian. Badago oldarraldi judizial bat, horrek behar du lehen erantzun bat eta murru bat jarri horri. Eta hori nola egiten den ere badakigu. Enplegu publikoaren legearen aldaketa baten bidez egiten da. Behar dugu araubide berri bat, lege aterbe berri bat, hizkuntza politika berri horri emango diona segurtasun juridikoa. EH Bilduk legebiltzarrera eramanduen proposamenak oinarri aldaketa garrantzitsu bat dakar. Enplegu publikoaren legeren moldaketa bat aurreikusi dute independentistek. Modu horretan euskararen eta gazteleraren ezagutza eskakizun orokorra izan dadin, eta euskararen ezagutzaren mugapena salbuespenezkoa eta ondo justifikatua bihurtuz. Paradigma aldaketa bat lekarke honek, enplegu publikorako sarbidearen oinarri orokorra Euskal Autonomia Erkidegoan 2 hizkuntza ofizialen ezagutza litzatekeelako. Neurriko aldaketa da Otxandianoren esanetan, eta oldarraldi judizialari aurre egiteko premia horri erantzuten diona. Ez dena, gainera beste munduko jauzi bat, hau da, Galizian, Katalunian, Palentzian, hor gaude enplegu publikoaren legeari dagokionez. Hizkuntza eskakizunak horrela daude nolabait jasota enplegu publikoaren legean, ez? Beraz, aigaena planteatzen da, gutxieneko berme bat, hizkuntza eskakizunek izan dezaten, lege babes bat, eta ez da gertatu momentu honetan gertatzen ari dena. Epaitegiak ari dira gure araubidea aldatzen, osea, legea aldatzen ari dira, ez? Ez da gai honen inguruan legebiltzarrera iritsiko den proposamen bakarra. Otxandianok berak azaldu baitzuen Naiz Irratian EAJ eta PSE auzi honi dagokion moldaketa bat lantzen ari direla. Legebiltzarrera eramateko eskatu die, 2 proposamenak bertan eztabaidatu eta adostasunerako aukera aztertzeko. Lege moldaketa hau Euskalgintzak aspaldian eskatutako kontu bada, berretsi du Kontseiluak oldarraldi judiziala ondorio kaltegarriak uzten ari dela. Botere judizialaren zentsuraren beldur hainbat instituziok hizkuntza eskakizunak murrizteko autua egin dutelako besteak beste. Paradoxikoa da egoera, Kontseiluaren ustez, administrazio euskalduntzeko aukera historikoa dagoenean heldu delako jazarpena. Langile publikoen erdiak erretiro hartuko du hurrengo urtetan eta hauen oinordekoak inoizko belaunaldi euskaldun duena dira. Horiek ala Lakuako gobernuak uste du EH Bilduk proposatu duen enplegu legearen erreforma bateragarri izan daitekeela euskara bizi berritzeko. Mario Barretxena. EH Bilduk egin duen planteamendura begira esan bezala, atal gehigarri bat bezala ikusten dugu, lege batean aldaketa puntual baten bitartez segurtasun juridikoari begira, baina esan bezala euskararen bizi berritzea ez da etorriko lege batetan aldaketa puntual baten bitartez. Eta Nafarroan berriz, etxe bizitzarako sarbide eskuragarria bideratzeko legeak aurrera egin du batzordean. Parlamentuko batzordean PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin taldeek amankomunean aurkeztu dituzte legea gaurkotuko dituen 9 emendakinak.
Parlamentutik igaro behar den legean, helburu nagusitzat jarri dute etxebizitza babestuentzako politika berri bat ezartzea eta eremu tentsionatuen baliagarritasuna erabiltzea. Horretarako bertan bera geldituko da etxebizitza babestu bat alokatu ostean hau erosteko aukera. Esleipen prozeduretan bertan bera geldituko dira etxebizitza babestuen baremazio sistemak aurrerantzean zozketatu egingo dira etxebizitza babestuek herritarren talde zehatzak aintzat hartuta. Lehentasuna izango dute etxebizitza eraiki den herriko bizilagunek eta 35 urte azpiko pertsonek zein 60 urtetik gorako pertsonek. Kontigo zurekin taldeko Daniel López eta EH Bilduko Mikel Zabaleta parlamentariek administrazioaren esku hartzea defendatu dute. Hay que intervenir y ustedes nos dirán, ¿no? Quieren intervenir el mercado, pero es que algunas de las cosas que proponen también es otro modelo de intervención. Liberar suelo es intervenir también, porque el suelo no lo puede comprar cualquiera, lo pueden comprar unos cuantos. Construir mucha vivienda es un modelo de intervención también. Por ello siempre decimos que con la vivienda no hay fórmulas mágicas y si alguien dice que hay una única fórmula sencilla que pueda solucionar el problema de la vivienda, pues o es un charlatán o está mintiendo. Batzordean eztabaidatu diren 43 zuzenketetatik PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo zurekinen taldeen 9 onartu dira. Kanpoan gelditu dira UPN eta Nafarroako PPk egin dituzten ekarpenak. Informazioaren aria. Goizeko 8:12 direla, aipatuko dugu gure eskuk larun batean Bilbon egindako mobilizazioaren balorazioa publiko egin duela. Josu Etxaburu bozeramaleak azaldu denez, Euskal Jendarteak erabakitze eskubidearen aplikazioaren bitartez Euskal Herriaren buru jabetza osorako urratsak eman nahi dituela argi gelditu da. Herri ikuspegia eta ambizioa. Alegina egitea da gure ardura. Euskal Jendarteak mezu hori helarazi zuen Bilbon, eta beraz eragile sozial eta politikooi dagozkien eta datozen hilabetetan ardura horrekin jardutea dagokie. Gure eskuk azken hilabetetan hainbatetan adierazi duen moduan Euskal Herriko 3 esparru administratiboetan martxan ari dira aldi berean autogobernua hobetzea helburu duten dinamikak. Dinamika ezberdinak dira, erritmo eta ezaugarri propioekin, baina denek helburu bera dute, estatus juridiko politikoa eguneratzea. Horixe bera nabarmendu dute. Eta aipatuko dugu baita ere txalaparta izan dugula pilotan Euskal Federazioak lortu berri duen ofizialtasunaren auzian Espainiako gobernuaren aurka egin du UPNek, Gernikan izandako nazioen liga independentismoaren festa izan da alderdi honen ustetan. Maria Caballero UPNeko senatariak eraman du auzia senatura. Hablando de patriotismo, esta semana pasada se ha celebrado en Guernica la Liga de las Naciones de Pelota y por primera vez han competido de igual a igual la selección de Euskadi y la selección española. Lo vemos como un desatino y una cesión sin precedentes al independentismo. Caballerok Pilar Alegria Kiroletako ministroari hartu dio kargu Euskadi eta Espainiaren arteko aurrez aurrekoak izan zirelako eta Espainiako ereserkiari txistu egin zitzaiolako. Júbilo nacionalista en las gradas y pitos para las españolas. Final de la Liga de Naciones, victoria de la selección española que ha recibido abucheos y se ha silbado el himno de España. Espainiako Kiroletako ministroak garaian egindako lege moldaketa defenditu du. Señora Caballero, pongamos las cosas en su sitio. Primero, estamos hablando de pelota vasca. De pelota vasca. Eta argudio gisa erabili du berriki Nafarroako softball selekzioak ere jokatu ahal izan duela beste estatu batzuen aurka. Hace unos meses, usted que además es navarra, sabe también que se disputó un torneo internacional de softball, en este caso en Viladecans, donde jugaron equipos de ámbito nacional, como por ejemplo Ucrania, contra equipos de ámbito federaciones autonómicas, como por ejemplo es el caso de Navarra. ¿Pasó algo? Absolutamente nada. Eta 10 urteren ostean Ararteko kargua utzi du Manu Lezertuak. Legebiltzarrak ordezkoa topatu bitartean Ines Ibañez de Maeztu izango da ordezkaria. Lezertuak duela egun batzuk iragarri zuen erakundetik irtengo zela Arartekoaren buruzagitzan 10 urte egon ostean. Pertsona berri bat, ideia berriekin eta epe luzeagoko proiektu batekin behar dela uste du. Nik uste dut persona independente bat izan behar dela, lotuta ez dagoena alderdi politikoekin, eta giza eskubideen ibilbide profesional batetik sortuta.
eta euskalduna. 1985 arartekoaren legearen arabera, izendapena Eusko Legebiltzarrean onartu behar da, 75 gehiengoarekin, hau da, 75 legebiltzarkidetatik 55 baiezkoarekin. Hala ere, litekena da talde gehienek hautagai bat adostea. BSH-ko enpresa batzordeak ezkirotzeko plantaren itxiera saiesteko denbora eskatu du. Nafarroako gobernuko enplegu industria eta enplegu eta industria kontseilariekin batera Europako Industria Komisarioaren gabinetearekin bildu dira. Nafarroako gobernuko ordezkariek beste enpresa batzuek interesa dutela nabarmendu dute. Bai, langileek eta baita Nafarroako gobernuak interesa duen enpresa batek erostea dela lehen aukera eta horretarako Alemaniako multinazionala presionatzeko eskaria egin diote Europako Industria Komisarioari. Hain zuzen, enplegua suntsitu eta Europako Batasunetik kanpo eramateko asmoa du. Komisarioekin elkartuta lan txosten aurkeztu diete enpresaren sendotasuna erakutsiz. Juanjo Hermoso de Mendoza, langile batzordeko ordezkaria. Que sabemos que van a realizar gestiones de cara a tener una interlocución con la multinacional. Mikel Irujo ekonomia sailburua ere bertan izan da, eta esan du autogintzako enpresek edota berriztagarriek erakutsi dutela interesa. Denbora eskatu dio multinazionalari. Denbora zerratik, azteko Nafarroak asko eman diolako enpresa honi, azkeneko hamarkada luze hauetan, eta bigarrenez, beti esan dugunez, lehentasuna pertsonak dira. Eta BSH-ek berak bere plantillari buruz, bere pertsonei buruz hitz egiten duenean familia hitza erabiltzen du. Pues hori nahi dugu. Familia bere kontzeptu osoan erabiltzea. Interesa egon badago eta inbertsoreren batekin asteazkenean dute bilera. Sumarrea Jota PSOE eta EH Bilduko ordezkariek babesa adierazi diete langilei. Solidaridad ante esta decisión tan grave para los y las trabajadoras de la planta, también para el tejido industrial de Navarra. Está claro que la decisión de cierre no favorece la llegada de un nuevo inversor, pero desde luego apoyaremos cualquier gestión que pueda dar continuidad a la actividad. Es lamentable que estemos una vez más impotentes ante una deslocalización de manual de una empresa que nunca ha entrado en pérdidas y que ahora vemos tenía decidido desde el primer momento irse de Navarra y probablemente de la Unión Europea a otra localización donde los números ofrezcan más beneficios. Eta enpresako ordezkariak Brusen antzauden bitartean, Iruñan eskirotzeko lantokian itxiera berretxita lanuztera jo dute langilek eta berrindustrializazio prozesu baterako denbora eskatu dute. Tentsiuneak ere izan dituzte astearte honetako piketetan foruzainekin. Eta Nafarroako industrian ere beste enpresa batek ere protagonismo hartu du, kaleratzeak ere badatu zelako. Agurainen manifestazioa burutu dute ArcelorMittaleko langilek, aguraingoei batu zaie Legasako plantilla duela 6 aste aurkeztu zien zuzendaritzak 40 langile kaleratzeko erregulazio espedientea eta langilek diote zuzendaritzak ez duela negoziatzeko inolako asmorik erakutsi. Kaleratze jarraitzen dute aurrera eta enpresa itxierak ere aurrera jarraitzen du. Eta gure eskaera justu hortik handi jozte. Enpleguaren bermea eta lantzentroaren bermea eskatu nahi dugu, benetan uste dugulako Arcelor bezalako enpresa batek badaukela kapazitatea erabakiak hartzeko, inbertsioak egiteko eta hemengo enpleguaren alde apustu egiteko. 33 eta 40 langile artean kaleratu nahi ditu enpresak, kaleratzeak bidegabe bezala ordaintzeko asmoa du eta Legasako zatia istekoa. Ezakite Nafarroan eta Arabako plantetan zenbat kaleratu nahi dituzten astelenean dute urrengo bilera. Mazki guzaia azten negoziatzen inungo dukirik aldatu gabe, eta guk jarraipena eman nahi diogu, baina jarraipena eman nahi diogu eduki konkretu batzutan eta irtera konkretu batzuk buruz hitz egiteko. Denbora galtzeko hemen ez gaude inor. Asteazken honetan protesta Nafarroako parlamentuaren parera eramango dute. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 20 nazioartera begira jo beharra dugu, izan ere Israelek gerra krimenak eta gizateriaren aurkako sarraski krimena egin ditu Gazan, hala dio Nazio Batuen Erakundeko batzorde independenteak egindako txosten batek. Eskolen, unibertsitaten, mezkiten eta gune kulturalen aurkako eraso sistematikoak salatu dituzte.
Txostenak dioenez, 2023ko urritik 2025ko otsailera bitartean, Gazako eskola eta unibertsitateetan 80%aren kontra erasoak egin dituzte, eta bertakoen erlijio eta kulturalekuaren erdiak suntsitu gutxienez, 752 pertsona hil dira babesleku bihurtutako hezkuntza instalazioetan. Zisjordanian txostenaren arabera, 151 eskola erasotu dituzte, 96 ikasle hil eta 100 ikasle eta irakasle atxilotu. Halaber, gune kultural eta historikoen kontra egindako erasoak eta arpilatzeak salatu dituzte, eta baita leku erlijiosoetara sartzeko murrizketak ere esaterako Jerusalemgo meskiten zabalgunera. Batzordeak datorren astean aurkeztuko du 19 orrialdeko txostena Nazio Batuen Erakundeko Giza Eskubideen Kontseiluan. Eta gutxienez 36 gazatar hil dituzte Israelgo armadaren erasoetan Gazako erdialdean janaria jasotzeko zain zeudela Palestinarako Osasun Ministerioa jakitera eman duenez. Gutxienez 32 pertsona hil dira Gaza hiritik Netzarim korridorera joan direnean Nazio Batuen Erakundearen kamioiak laguntza humanitarioarekin iritsiko zirela, eta Israelgo artilleriak osasun sailak salatu duenez 12 pertsona hil ditu inguru horretan. Beste erasoa Guadi Gazako banaketa gunetik gertu izan da. Gazarako fundazio humanitarioak kudeatzen du hori, eta Israelek eta Ameriketako Estatu Batuek babestutako talde pribatua da. Dronek eta Israelgo artilleriak 7 pertsona hil dituzte. Gazatar ministerioak egindako zenbaketaren arabera, azken 2 asteetan 163 pertsona inguru hil dira. Israelen erasoen ondorioz, janaria banatzeko gune berri horietatik gertu eta 1500 inguru zauritu dira. Eta Gazara laguntza zeraman askatasunaren ontzidiko 8 kidek Israelen eskutan jarraitzen dute, deportatu dituztenek nazioartearen konplizitatea salatu dute. Zehazki, astelenean atxiki zituzten 12 kidetatik 4 deportazioa onartu dute, hauen artean dira, jatorriz donostiarra den Sergio Toribio edota nazioartean aski ezaguna den Greta Thunberg suediarra. Made it very clear in my testimony that we were kidnapped on international waters and brought there against our own will into Israel. Israelek aske utzi ostean nazioarteko uretan baitu egin zituztela salatu du Thunbergek, eta Palestinan gertatzen ari den izugarrikeriaren aurrean begira eta isilik gelditzea ez dela aukera bat ere salatu du aktivista gazteak. We see you, we see what is happening, and we cannot accept just witnessing all this and doing nothing. Gainontzeko 8 ekintzailek Israelen eskutan jarraitzen dute indarrez deportatzeko auzibidea zabaldu bitartean. Eta gurera itzuliaz esango dugu, Lakuako gobernuak 450 milioi euroko finantzaketa plana aurkeztu du muga zergei aurre egin ahal izateko. Ameriketako Estatu Batuetan aktibitatea duten euskal enpresei likidezia beharrak asetzeko helburuarekin sortu dute ekimen ekonomiko hau. Zehaztu duenez, finantzaketa lerroa zatika emango da. 100 milioi euroko lehen tartea aktibatuko da, 2025ko abenduaren 31 arte, beste 350 milioi eurotan handitu daitekeena. Elkargik eta finantza erakundek bideratuko duten kreditu linea izango da. Kreditu lerro hori elkargik eta finantza erakundek bideratuko dute. Mailegu horiek 5 urteko amortizazio epea izango dute eta gehienez 2 urteko karentzia. Eta Noel de Oijuk, 2026 urteko aurrekontuak ere neurrizko igoera izango dutela esan du, ikerketa eta garapen saileko 6ko igoera nabarmenduko delarik. Ogasun sailburuak euskal ekonomiaren garapenaren baitan kokatu ditu heldu den urteko kontuak. 2026an barne produktu gordina zehazki 1,8 haziko dela aurreratu du, bestelako aurrikuspen ekonomikoekin batera. Enpleguari dagokionez, 2026an 12.000 lanpostu gehiago sortuko dira. Hau da, 1,2 gehiago. Langabezia tasa bataz beste 4 murriztuko da 2025an 7%. 2026an maila horren azpitik mantenduz. Eta Nafarroan berriz, gobernuak mutuen eskuetan utziko ditu ohiko laneko bajen tratamenduak. Lab sindikatuak salatu du erabakia, exekutiboak patronalarekin eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuarekin adostu duen enplegu planean jaso du erabakia. Helburua ez da sendatzea, helburua da langilea lehenbailen altan egotea eta produktibo izatea. Naiz eta ez sendatu, honekin ulertu daiteke eta hau pasatzen zaigu kontingentzia profesionalen kudeaketan, ez?
askotan tratamentuak izaten die daude bideratuta hori, lehen produktibo izateko, baina ez dauka zertan sendatuta egon barri langileak. Hau da, nolabaiteko partxeo bat indaiteke, operatibo egoteko, eta sendatzearena bigarren plano batean gelditzen da, ez hori da ari-garriena. Laben ustez jarraitu beharreko bidea kontrakoa da, mutuak publiko egin eta dirua osasun bidera bideratu behar dela diote. 2023an ezagutarazi zuen Labek berak Espainiako gobernuaren plana mutuei ohiko laneko bajen tratamendua lantzeko eskumena emango ziena, Espainiako gobernuak ukatu egin zuen hala izango zela. Hau integratzeko edo martxan jartzeko eskumena erkidegoen gain uzten du, eta dei egin behar diago bai Urkulluri eta bai Txibiteri, inondik inoa detzatela aintzat hartu, eta justu beste norantz batean jarri ezatela gaia ez. Nafarrako gobernuak onartu zuen enplegu planean ordea aldaketa hori gauzatu da Labek salatu duenez. Gaur-gaurkoz osasun sistema publikoaren eskutan dira traumatologia jarduera guztiak orain mutuen esku geratuko da. Sindikatuak gogora dakar mutuak enpresak direla diru publikoaren finantziatuak eta irabazi asmo argikoak. Enpresa hauen interesa maiz langilearen osasuna baino etekina izan daitekeela nabarmendu du. Izan ere mutuak sistema batzuk eratuta daudenak enpresen interesak babesteko, baina denen artean hogeota daudela. Hauek urteetan, hamarkadetan, izugarrizko patrimonioa sortu dute, eta guzti horrek pasa behar dugu gizarte segurantzara, eta hori izango litzake itxaron zerrendak, eta murrizteko modu bat, eta sistema guztia nola joitzeko eta hobetzeko modu bat. Eta 1975 urtetik zenbatutako jaiotza kopururik txikiena izan da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Zehazki, 12.937 hor jaio dira. Araba izan da jaitsierarik handiena izan duena, 5,5 jaitsi dira jaiotzak, ondoren Bizkaia 3,7 jaitsierarekin eta azkenik Gipuzkoa. Jaiotzak lurralde horietan 2.484, 6.421 eta 4.422 izan ziren urren ezurren. Ama guztian batez besteko adina 33,4 urtekoa izan zen, aurreko urteko bera. 2024an lehenengo ama izan zirenen batez besteko adina 32,4 urtekoa izan zen. 2024an ezkontzaz kanpoko jaiotzak 6.541 izan ziren, hau da jaiotza guztien 50,6. Informazioaren aria. Eta goizalde honetako azken orduko albiste ere badaukagu, Argentinako auzitegi gorena Cristina Fernández de Kirchnerren aurkako 6 urteko espetxe zigorra eta kargu publikoetan jarduteko biziosoko inhabilitazioa berretsi du. Fernández Santa Cruz probintzian obra publikoen esleipenagatik izandako irregulartasunengatik zigortuta dago eta Gorte Gorenean helegitea aurkeztu zuen jazarpen politiko eta judizial baten biktima dela iritzita. Que funge como una ficción de la Corte Suprema. No se confundan, son 3 monigotes que responden a mandos naturales muy por arriba de ellos. Que nadie se confunda porque lo peor Presidente ohia astearte honetan bertan atxilotu dezakete eta Buenos Aires probintzian irailean egitekoak diren hauteskundeetan parte hartzeko gaitasune gabe geratuko da. Gorenaren erabakia presidente ohiak bera hautagaitza iragarri eta 8 egunera heldu da. Eta beste egun batez Los Angelesen ere gatazka izan dugu eta gatazka horren ondorioz ere etxeratze agindua ezarri dute goizeko 6ak bitartean eta gatazka nabarmena dutenak badira Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidentea eta Gavin Newsom gobernadorea. Hain zuzen Donald Trumpelek ere marinak bikoizteare erabaki du Los Angelesera joan daitezen, horrek ere bertako manifestarien haserreare areagotu du, zehazki aurre ikusten da 700 marin eta Guardia Nazionaleko 2.000 pertsona, 2.000 kide joango direnik ondorengo orduetan eta hain zuzen horre gatazka ere badago, hain zuzen
bai Guardia Nazionalak edota Marinek ere debekatua dutelako, jardun polizialetan jardutea edota atxiloketak burutzea. Horrek berak ere barne gatazka eragin du arlo politikoan ere. Kirol aria, naiz irratian. Eta goizeko 8:30 heldu garela, kirol kontuak aipatuko ditugu, Aritz Santa Maria, egunon? Egunon Pegi, egun entzule bada gaurkoan bi kontu aipatzeko. Lehenik eta behin 2025ko Eusko Label eta Eusko Tren Ligako egutegiak aurkeztu dituzte. Gizonezkoen traineru txapelketa nagusia uztailaren 5ean hasiko da Bilbon, 16. Bilboko banderarekin eta irailaren 21ean amaituko da, Portugaleten El Corte Inglés banderarekin. Denboraldiak 20 jardunaldi ditu eta horietan erabakiko da 2025ko koroa nork irabaziko duen eta playoffak zeintzuek jokatu beharko dituzten. Playoffak Bermeon eta Portugaleten izango dira, irailaren 20ean eta 21ean urrenez urren. Emakumezkoen txapelketa ere uztailaren 5ean hasiko da Bilboko banderarekin, eta abuztuaren 24ean amaituko da, Getariko 2. ikurreinarekin. Denboraldiak 16 jardunaldi izango ditu eta 8 traineru lehiatuko dira. Arraun Lagunak, Tolosaldea, Orio, Donostiarra, Hondarribia, Ibaika, Astillero eta Zumaia. Playoffak Bermeon eta Portugaleten jokatuko dira irailaren 20ean eta 21ean ere urrenez urren. Eta txirrindularitza kontu bat aipatu behar dugu, izan ere ostegun honetan abiatuko da emakumezkoen Suitzako itzulia. 4 etapa izango dira igandera bitarte. UCI Women's World Tour goreneko maila duen lasterketa honetako 5. ekitaldian munduko txirrindularirik honetako batzuk izango dira. Sailkapen nagusian garaipena lortu nahirik. Izan ere, besteak beste Demi Bolerin, Misha Bredgold eta Katarina Niebadoma arituko dira, Pegi. Guzti hauekin gaditzen gara, eskerrik asko Aritz. Gero arte. Bibegi bilore, eldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bilore, eldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Euskal Antzerkigintzako 5 konpainia eta profesionalek sari bat lortzeko aukera izango dute Max sarietan heldu den ekainak 16an. Egile eta editoren Espainiako elkarteak antolatzen ditu sari hauek eta aurrenekoz Iruñan banatuko dituzte. Gaiarre Antzokiak hartuko du gala heldu den astelenean. Max sarietako izendapenak lortu dituzten artistak elkartu dira astearte goizean Bilboko Campos Eliseoa Antzokian. Guztira 5 euskal ikuskizun daude hautagaien aurtean, esnearen koloreak 2 izendapen lortu ditu, antzerki ikuskizun onenaren sarirako eta Itziber Garmendi aktore onenaren atalean. Mr. Bro obrak beste 2 haur gazte eta familientzako ikuskizun onenaren sarirako eta jantzien diseinu onenaren sarirako eta Euskorlean kaleko ikuskizun onenaren sarirako. Eta irailaren 28an hasiko da 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketa. Berrikuntzak dakartza aurtengo edizioak izan ere, egitura berritu dute eta final aurrekoa 2 bueltan jokatuko dute, halaber finala Kasillan egingo dute heldu den abenduaren 20an. Leixuri Arrizabalaga Bizkaiko Kultura Diputatuak, Belate Olabarria Bizkaiko Bertsolari Elkarteko lehendakariak eta Jonen Arbaitza Elkarteko koordinatzaileak prentsaurrean aletu dituzte edizio berriaren nondik norakoak. Jakitera eman dutenez, Nerea Ibarzabal iazko txapeldunak aurtengo edizioan parte ezartzea erabaki du. Besteak beste final aurrekoak 2 bueltara jokatuko dira aurten, horrela bertsolariei gehiago kantatzeko aukera emango diete, saio bakarrak guztiz erabakigarria bilakatu gabe eta herri gehiagotara eraman ahal izango dute txapelketa. Beste berrikuntza final hartuko duen espazioa izango da, aurten Kasillan egingo baitute. Irailaren 28an hasiko da lehenengo fasea, Urdulizko kulturretxean egingo duten saioarekin. Bertan, Aitor Bizkarra, Garazi Navarro, Garikoitz Sarri Ugarte, Izaro Bilbao, Koldo Gezuraga eta Mikel Retolaza lehiatuko dira. Eta plaza txikia gelditu dela eta jaigunerako toki gehiago behar dutela aldarrikatu dute herri Sanferminak ekimenatik, hain zuzen Iruñeko udalari Baratxurien plaza gehitzea eskatu zioten, baina ez dira akordio betera heldu. Gauzak horrela, aurten plazan izango da jaigunea.
Iaz udalari eskatu zioten O plazaz gain Baratxuri plaza ere uzteko jaigunea kokatzeko txiki geratu baitzaile gunea. Azaldu dutenez udalak Baratxurien plazari ezezkoa eman die diarentzako kokapena dela argudiatuz. Irailean etorkizunera begira udalarekin bildu nahi dute, baina haserre daudela diote. Jai herrikoiak irabazi asmorik gabe auzolanean prestatuak izanik erdigunean egon beharko luketela. Gauza korrela urtengo San Ferminetan O plazan izango da jaigunea eta egitaragoa laizter aldarrikatuko dutela iragarri dute. Honekin batera auzolanean parte hartzeko eta txandetan izena emateko deia egin dute. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei ere begirada eskaini beharra diogu, eta horiek ala bidelanak dauzkagu gaurko honetan, 121 errepidean, eta honen ondorioz, errepidea 2 norantzetan itxita dago, eta honen bestez, desbideratze hartu behar da, Gi 34-55 errepidetik. Esango dugu, hemendikan pixka bat aurrerago ere, 121 errepidean ere, lanak egiten ari direla, eta bereziki Iruñerako norantzan, Lesaka eta jantziko irteera bitarteko tarte horretan ere errepide zarra hartu beharra dagoela ere esango dugu. Baita ere, oztopoak dauzkagu gaurko honetan N1 errepidean, A1 errepidean, hain zuzen bypassa ezarri dago Donemiliaga parean, eta ondorioz, errei bakarra izango dugu norantza bakoitzean, arretaz gidatu beharra dago, bertatik igaro nahi izan ez gero, eta nola ez, bypass honen eraginez, debekatua dago ere, garraio berezi guztientzat, puntu honetatik igarotzea. Gogora ekarriko dugu, A1 errepidean, 395, 392 kilometroen artean. Errepideak errepasatuta, eguradiaren berri ere jasoko dugu. Iker Ibarruzea. Giro beroarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere, baina eguraldia nahastu egingo da. Goizean goizetik hasita da erdi eta goi mailako hodei asko agertuko da zeruan, eta ez da baztertzen gainera hodei hauek han hemenka lurralde osoan sakabanatuta, tarteka eurizaparra da abulen bat uztea, hala ere uskeria izango da botako duena eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduak lasaiak izango dira eta zerua argiago agertuko da eta ostarte politak nagusituko dira, baina arratsalde erditik aurrera barnealdetik barna bero hodeiak garatuko dira eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak hegotik iparrera mugituko dira eta edonon bota dezake, baina probabilitatea handiagoarekin lehertuko dira lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, eta ez da baztertu behar gainera ekaitz gogorrak izatea eta kaskabarra ere botatzea. Haizeak egotik eta bizi xamar joko du bereziki Kantauriar isurialdean, ekaitz guneetan boladak oso gogorrak izango dira, temperatura minimoek gora ingo dute eta goiza oso epela izango da, 18 eta 23 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoak
gora egingo dute Kantauriar isurialdean, aldiz Hego isurialdean antzeko edo beherago ere geratuko dira. Kantauriar isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean arendituko dira. Eta Hego isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta ekialdean, hau da gehien bat Nafarroa ipar partean eta Erriberan. Bantzu moduan, gaurko honetan beroa izango da protagonista eta horren irudiko ere termometroak goizeko 9:20 gutxi diren honetan. Errepasoa eginez esango dugu temperaturarik freskoenak esatearren edo baxuenak aipatzearren zehatzago Iruñan dauzkagula, une honetan, 21 gradurekin, 21 gradu ere Gasteizen, 22 gradu Donostia eta Baionan, 23 gradu Donibane Garazin, 24 gradu Maulen, eta 27 gradu dagoeneko Bilbon, eguzkia nabarmena delarik Euskal Herri osoan une honetan. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina dula. Dana badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin. Biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu Sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian. Estatu kolpean eta honen ostean izandako indarkeria, errepresio eta giza eskubideen zapalketak 2 liburukitan bildu dituzte Hernanin. Badira, 2 urte Hernani 1963-2021 motivazio politikoko indarkeria eta giza eskubideen urraketa larriak liburu aurkeztu zela, orain berriz, Hernani 1936-1959 violentzia, errepresio eta giza eskubideen zapalketa ikerketa aurkeztu dute. Irati Zuriarrain historialaria gauzatu du lana eta proposamen honetaz gehiago jakiteko ere Itsasoleon lankidearekin izan da. Hernanin 1936 eta 1959 urteen artean jasotakoak jaso ditu liburuak, aurkezpenean nabarmendu dute izen-abizenak jarri nahi izan dizkietela sufritu eta zigor eta errepresioak nozitu zituztenei. Gurekin dugu Irati Zurriarain, egunon. Egunon. Bueno, abia puntua estatu kolpea dugu. Nola heldu ziren estatu kolpearen ondorioak Hernanira? Bueno, estatu kolpearen ondorio horiek ulertzeko bai jo degula ikerketa hontan Errepublika garaiko egoera politiko hori ikertzea bidera. Eta bai ikusten dala, kuriosoa nola dan, herri bat, bai nazionalismoak eta bai langile mugimenduko antolakunde ezberdinek pixua handia izango duten, eta nolabait Errepublika garaian gatazka politiko handienak haien artean. Emango dira tentsio nahiko handia gontzan urte haietan, hilketaren bat eta edo beste barne. Orduan, Hernanin estatu kolpea ematen denean, edo Gipuzkoan orokorrean altxamendua gertatzen denean, herritar gehienak
hori errepublikarrak edo nazionalistak izan da, honen aurka posizionatuko dira, eta Hernaniren kasuan, defentsa batzordeak, Gipuzkoatik datorren zerbait, Gipuzkoako defentsa batzordetik, garrantzia oso handia izango du, da, errepublikaren defentsa sutsua izango da herrian. Eta jazoera horietan, zenbateko eragina izan zuen Santa Barbarako gotorlekuak? Bueno, Santa Barbarako jazoerak nahiko garrantzitsuak izan zian, bertan, defentsa sistematxo bat edo bai eraiki zutela herritarrek, baina, oroar, Hernaniko inguru osoetan eraiki ziala baliatu zituztela, bai inguru giro materiala edo baliatu zutela defentsa sistemak eraikitzeko. Santa Barbara egia da, garrantzitsua dela edo gerora ere gotorleku hori edo berezia dalako herritarrentzat, baina hor zeuden hainbat puntu defentsarako garrantzitsuak izan zirenak. Eta testuinguru honetan, Hernaniko herritar askok jo behar izan zuten erbestera? Bai, ikerketa honetan, nik beti esaten dut zenbakiak ez dirala dena esaten digutenak, baina bai errepresioaren handitasun hori edo erakutsi aldigutela, eta kasu honetan bada adierazgarria, identifikatu ditugula izan abizenekin. Uste dut, 2.400 pertsona inguru herritik ies egin behar izan zutenak, populazioaren ehuneko oso handi bat. Orduan, bai, erbestea bai izan zela errepresio edo gerraren ondoriotako bat. Identifikatutako pertsonak aipatu dituzu, nola gauzatu ziren identifikazio lan horiek? Bueno, zaila da saltzea. Errepresio azken finean, baditugu oinarrizko artxibo batzuk edo, izan litezkenak Hernaniko udal artxiboa hasteko. Eta gero, errepresio motaren arabera, badakigu gutxi gorabera nora junez, errepresio judiziala edo justizia militarraren kausak, badakigu gehienak Ferrolen daudela. Gero, langile bataioiekin eta bortxazko lanekin lotuta dauden dokumentazioak, Guadalajaran daudela, gero badago ere hor artxibo garrantzitsu bat gerra zibilarekin lotura duena Salamankan, eta gehien bat hori alde batetik artxiboak, eta bestetik ere oso garrantzitsua testigantzak. Bildu ditugu urte hauetan zehan, bai Hernaniarren edo inguratu zaizkigun hainbat pertsonen testigantzak, eta horiek funtsezkoak dira ikerketa mota hauetarako. Eta testigantza hoien baitan, aukerarik izan duzue ies egindakoen ondorengoekin edo senideekin hitz egiteko? Bai. Hor, badago niretzat berezia izan den pertsona bat edo, ikerketa egiten ari nintzala, gerrako aurren inguruan, atal hortan, emakume bat zeon, aur bat momentu hartan, Sobietar Batasunera ies egin behar izan zuna, eta hori nintzen kalkuluak ateratzen, adinaren arabera ziurrenik bera eta bere gizonaren alaba oraindik bizirik egon zitekela. Eta, Facebooken aurkitu nun, eta lortu nun Facebook bitartez berekin kontaktuan jartzea, eta informazio pila bat pasazioan, oraindik kontaktuan gaude, ikusteko, Facebook ere izan daitekela ikerketarako beste bide bat. Bai, bideak anitzak dira. Alere, galdetu nahi genizun ere, Hernanin bombardaketak izan ziren 1936ko irailaren 9an, honi buruz, zer dakizu edo, zer esan dezakezue? Esatea hori, agian imaginario kolektiboan edo badugula bombardaketen irudi hori gehiago Gernikarekin lotuta, baina bai Gipuzkoan, Bizkaian bombardaketak herri askotan egon zirala eta bombardaketak zibilen aurka. Hernaniren kasuan, ez da bakarrik, frontea zegoen tokian bombak bota zituztela, baizik eta baita herrian bertan eta populazio zibilaren aurka baita zibilak hilez. Bai. Aipatu dituzun herri hoietan guztietan, ordena berri bat ezarri zen, nolabait, Hernaniren kasuan nork hartu zuen agintea? Hernanin herri hartu zutenean segituan ezarri zuten udalbatza berria, eta, hontan gehien bat, Errepublika garaian agian tradizionalismoarekin lotura zuen jendea ipini zutela bertan, hor bada zerbait aipagarria, adibidez, somaten indar parapolizialo, polizialo antzeko bat izan zen, eta bertan urteak lehenago aritutako pertsona batzuk identifikatzen ditugula gerora, egitura frankista berrietan. Baina hori esan dakoa, berez, hor badago, deklarazio bat frankista baten, aurkitu nuna prozesu judizial batean esatezuna,
en los años de la República, en Hernani se podían contar con los dedos los que luego, bueno, a los franquistas de después, claro. Orduan hori, ez zegoela berez oinarri soziala handi bat, baina, bueno, gero, horrek ez du esan nahi, ezanik egon jendea, herritar jendea edo jende komuna, erregimen hori babestuzuna modu askotara. Osea, hori ere argi eduki behar da. Eta adibidez, aipatutako figura horiek aginte hartu zutelarik, egon zen nolabaiteko depurazio prozesurik udaletxeko langileen artean? Bai, depurazio prozesua ez bakarrik, bueno, Hernaniko udalean, baizik eta orokorrean oso handia izan zen, eta barne hartu zituen alor ezberdinak. Hernanin bai bota zituztela udaleko langile publikoak, bueno, denak kanporatu, gero ikerketa egite zieten, eta onartu, zigortu edo nadalakoa ez. Baina ez bakarrik udaleko langileak, baita represioa jasan zuten irakasleak, depurazioa jasan zuten. Hernaniko kasuan ere bai Mikelete Deixente bota zituztela, baita ere trenbideko langile asko, eta telefonistak hauek emakumeak ziren, gehien bat. Orduan, bueno, 4 langile mota horiek depurazioaren aldetik identifikatu ditugula gehien bat, bai. Hernanik ere lotura zehatza du Ondarretako presondegitik irteten ziren preso askorekin, asko gainera Hernaniko ilargira eraman eta bertan exekutatzen zituzten. Topatu duzue honi buruzko elementu berririk ere? Bai, egia da Hernaniko kasuan bazalaia ikerketa nahiko garrantzitsu bat, liburu oso on bat, bueno, honen inguruan ikertu zuten. Eta, bueno, hori izan da gure oinarri nagusia, baina bai aurkitu ditugula datu berriak. Ez guk bakarri, baizik eta, bueno, egia da, oraindik ez dakigula gorputz horiek nun dauden, gorputz horietako gehienak nun dauden, eta adibidez, bueno, pentsatzen zen aurten adibidez, ez dakit nola, zan bere izena, Hipolito edo... bueno, bere familiako gain arte beti pentsatu izan zuen Hernanin lurperatu zutela, Hernaniko fusilatu bat zela, eta bueno, bere gorputza urten uste dut oihartzunen edo aurkitu zutela, orduan sorpresak beti daude gai horren inguruan. Eta, bueno, gero nahi bai esanguratsua iruditu zaiten zerbait izan da, aurkitu izana, erresistentzia zibilaren nolabait, zantzuak edo aurkitu ditugula. Adibidez, nola jarri zituzten, bueno, lore sorta batzuk, inkognitoz edo omenaldia egiteko hierrian, edo eta gobernadore zibilari, norbaitek, anonimo batek bializiola hor gutun bat, bueno, gauza nahiko esanguratxoak esanez, frankismo bete-betean, orduan, bueno, hori bai aipagarria iruditzen zaidala. Esan duzu topatu dituzuen zantzuak askotarikoak direla, horrere egon daitezke frankismo hasieran herri guztietan eskatu zituzten herritaren inguruko txostenak. Kasu honetan, neurtu duzue txosten hauen baitan errepresioa nolakoa izan zen? Bueno, eske neurtzea hitzaia da, egia da txosten horiek, bueno, alde batetik erakusten digute, frankismoak edo zen narratiba eraikizun galtzaileen aurrean, hau da, informeiek irakurtzen baituzu kalifikazioak eta bueno, biktimei edo gerra galdu zuten hauei esaten dizkieten kalifikazioak ikertzea, esanguratsua da. Izugarria dira batzutan botatzen dituztenak, eta horrere, bueno, interesgarria da ikustea askotan, ez direla bakarrik igual falangeak edo elizak eginako informeak, baizik eta herritarrak haiek ere deitzen zituztela deklaratzera, eta herritarrak berak ere haien bizilagunen edo betidanik ezagutzen zuten jende horren ingurukoak ere esaten zituztela eta salatzen zituztela, eta bueno, hori garrantzitsua da represioa ikertzerako garaian, bai. Bestalde, Hernani landa eremua izanik, frankismoaren hasierak nolako eragina izan zuen baserriko bizian? Bueno, egia esan, ez nuke jakingo galdera hori ondo erantzuten, ze, bueno, egia da hori, bai zala herri bat, bai industria, bai landa, baserri pila bat zituna, eta, bueno, oraindik ere mantentzen dianak, baina ez da ere nuke jakingo ondo erantzuten. Bai adibidez, Florida langile auzoan, hor bai jakin izan degula, bueno,
batez ere erroldak eta aztertuta, neurtu izan dugu, errepresioa bai handia izan zala, baina, kanpoan zeudenen zifra kantidadeagatik. Azkenen horako gauzetan, portzentaiak esan detena. Baliagarriak dira, baina ez digute ez da dena esaten, bai. Apur bat jarraitzearen errepaso kronologiko hori egiten, bigarren mundu gerrarekin, komet sarearen eragina ere heldu zen herrira, hemen izen propio bat aipatu genezake, Florentino Goikoetxearena, nola aurkeztuko zenuke? Erresistente bat nola bait. Florentino Goikoetxea hori komete sareko kidea izan zen, eta urte luzetan aritu zen erresistentzia sare hortan lanean, kasu hontan ere komete sareko kideen inguruko ikerketak aurretik existitzen zian, eta oso garrantzitsuak izan dira lan hontarako. Erresistentzia mota horiek diagian ikusgarrienak, baina bai ere polita iruditzen zaidala ez, eguneroko horiek edo denek ez da ez dutelako izan aukera agian sari horietan parte hartzeko, edo agian bai parte hartu zuten, baina beste modu batera, ez, emakumen kasuan adibidez, eta askotan gauza asko eskapatzen zaizkigu ikerketetatik, eta bain ja amaituta dagoela, pena ematen ditatzea begira, ez. Igual hau gehiago landu ahal izango nuke, edo emakumeak hemen bestea, baina ala gelitu da eta listo, bai. Amaitzeko Irati galdera bat, izan ere garai honetan frankismoak aliatuen interbentzio baten beldurra zuen, mugan zehazki lerroa eraiki zuten. Egon zen alako eraikuntzarik, ala errepiden bortxazko eraikuntzarik? Hernanin esaten duzu. Hernanin nahiko garrantzitsua izan zen, ez Hernanin bertan, baina bai Lasarteko abiazio zelaia. Lasarteko abiazio zelaia eraikitzen edukizituzten bortxazko lanetan hernaniar asko, hernaniarrak eta gipuzkoarrak, eta baita inguruko hainbat okitakoak, eta bertan barrakoiak eraiki zituzten, abiazio zelai guztia eraiki zuten, eta bortxazko lanak diren enean tratu txarrak ere bizi izan zituzten, eta baita identifikatu dugula adibidez hernaniar bat bertan hil zena bortxazko lanen ondorioz. Orduan, hori, askotan gertatzen den bezala, esan dudan bezala bombardaketekin, askotan dugun iruditegia bortxazko lanekin edo kontzentrazio esparruekin ere da, lotzen ditugula igual Alemania naziarekin, eta azten dugu hemen pila bat egon zirela, eta ez bakarrik igual legez antolatuak, baizik eta hortik kanpo ere dauden bortxazko lan asko ere egon zirela, eta zailagoa identifikatzen, baina garrantzitsuak ere izan zirela, bai. Guzti horrekin geratuko gara, Irati Zurriarain historialariak eskainitako informazioaren lagin horrekin, ikerketaren lagintxo honekin, eta mila esker Irati gurean izateagatik, eta hurrengora arte. Zuei, eskerrik asko, hurrengora arte.
Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 ongi etorri naiz irratira entzule. Karen Bass, Los Angeleseko alkateak etxeratzea agindu ezarri du Kaliforniako erdigunean eta indarrean egongo da osteguneko goizeko 6 bitarte Donald Trumpen gobernuak egindako migrazio sarekaden aurkako protestak izan dira egunotan eta administrazioen arteko talkak sortu dira. Wanted to let the city know that I have declared a local emergency and issued a curfew for downtown Los Angeles to stop the vandalism, to stop the looting. Salva Badiola, egunon. Egunon, pei egunon entzuleo. Gillian McDonald Los Angeleseko polizia departamentuko buruak ere agerraldia egin du eta adierazi duenez zonalde horretan eta etxeratzea agindurako denbora tartean dagoen pertsona oro atxilotu egingo dute. Hala jakinazi du agintariek 197 pertsona atxilotu dituztela asteartean eta bezperan 114 atxilotu zituztela igandean 40 eta larun batean 27. Ohartarazi du McDonald'sek asko hazi dela eta kezkagarria dela portaera arriskutsua baita eta legez kanpokoa gainera. Egunaren nondik norakoak ere ezagutzeko gurekin da. Oinaitzaizpuru, egunon. Egunon peli eta entzule guztiak, gaurkoan Hernaniko udalean esaterako Gazako Sol Banda musika taldeari harrera egingo diote eguardian eta ondoren herritarrek ere gauza bere egingo diote beste manera batean. Euskal Herriko Unibertsitatearen udako ikastaroren aurkezpena bestalde gaurkoan eguardiko 12etan Miramarren izango dena. Nafarroako parlamentuan berriz lan saio egingo dute batzorde batean lab sindikatuak osasun bidearen bueltan aurkeztuta txostena hitz egingo dute, osasun ituna edo legea dakizuenez bertan ari dira lantzen eta giza garapena eta lehentasunak zeintzuk diren aztertzeko bertan txostena hartuko dute mai gainean. Bestalde Leioan, Artazako parkean, subfluvialaren kontrako plataformakoek agerraldia dute egitekoa, han ustez, asteburuan egingo duten ekimen baten berri emateko. Donostian berriz, itxasos izeneko kanpaina aurkeztuko dute, itxasoetako kutsatzearen inguruan kontzientzia hartzeko kanpaina izango da. Euskal Osasun Itunaren bilerere izango da, edota Morlan, Sanoeta eta Anoeta Loiola eremuko topoaren trenbidearen estaltzeaz Euskal Herria Bilduran proposamena ezagutuko dugu. Lan munduan berriz, Legasa, Agurain eta Berriobitiko Arcelorreko langileak Nafarroko Parlamentuaren parean elkarreteratze egingo dute egoera salatzeko, edo zaintza arloan honen publikotasun aldarrikatuz lab sindikatuak ere manifestazioa egingo du Donostian goizeko 11etan. Elak berriz greba du Gipuzkoako erresidentzietan deitua. Azkenik esan gure zirkua denbora pasa kuadernoaren aurkezpena izango dela edota Euskadiko Orkestraren 2025-26 denboraldiaren aurkezpena espero dela pei. Ederto, eskarrik askoinat. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez badu nabarmentzeko jazoeraren bat? Bai, pasa dago ezarrita bat errepidean 385 eta 382 kilometroen artean Done Miliagan beraz tarte horretan errei bakarra egongo da norantza bakoitzean eta trafikoan eraginak direla eta debekatuta izango dute garraio berezi guztiek bertatik pasatzea eta bestalde bidelanak direla eta N121A errepidea 73. kilometroa Irunen itxita dago norantza bietan desbideratzea G34455 errepidea
errepidetik. Gogoan izan, 15 errepide ere gau honetan itxi egingo dutela, eta asteburu honetan ere, asteburu oso zitxia ongo dela errepide hau, tunelak duela 4 urtetik konpondu behar dituztelako, masa desplazamenduak ekarriko dituzten 2 kontzertu gutxienez ere, jasango dute eragina. Eguraldiaren iragarpena jaso aurretik ere temperaturen errepasoa ere egingo dugu, esango dugulako, gaurko egun bereziki beroa dela. Une honetan Gasteizen 20 gradu dauzkagu, Iruñan 21 gradu, 22 gradu Donostia eta Baionan, 23 gradu Donibane Garazin, 24 gradu Maulen eta 27 gradu Bilbon. Eguraldiaren iragarpen orain bai, Iker Ribarluzeak. Giro beroarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere, baina eguraldia nahastu egingo da. Goizean goizetik hasitaia da erdi eta goi mailako hodei asko agertuko da zeruan, eta ez da baztertzen gainera hodei hauek han hemenka lurralde osoan sakabanatuta, tarteka eurizaparra da abulen bat uztea, hala ere uskeria izango da botakau duena eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduak lasaiak izango dira eta zerua argiago agertuko da eta ostarte politak nagusituko dira, baina arratsalde erditik aurrera barnealdetik barna bero hodeiak garatuko dira eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak hegotik iparrera mugituko dira eta edonon bota dezake, baina probabilitatea handiagoarekin lehertuko dira lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, eta ez da baztertu behar gainera ekaitz gogorrak izatea eta kaskabarra ere botatzea. Haizeak hegotik eta bizi xamar joko du bereziki Kantauriar isurialdean, ekaitz guneetan boladak oso gogorrak izango dira, temperatura minimoek gora ingo dute eta goiza oso epela izango da, 18 eta 23 gradu bitartean errendituko dira minimoak, masimoak gora ingo dute Kantauriar isurialdean, aldiz ego isurialdean antzeko edo beherago ere geratuko dira, Kantauriar isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta ekialdean, hau da gehien bat Nafarroa ipar partean eta Erriberan. Hogeita 6 urte, 30 edizio eta agur bat. Elkartasun uholde bat izango da azken Atortxu Rock. Uztailaren 24tik 27ra zatoz lakuntzara. Ator, neskamutil, etxera. Burdindegi honek igerilekuak mantentzeko beharrezko guztia dauka. Baita proposamenik onenak ere, barbakoa erdoilgaitzetan. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Imaginatu peña bat, Pirinio artean, joaldunak herri, Kantauliko partean, Marija y Almadian, Zeledon horipean, imagina kuadrilla bat, herri libre batean. Imagina konpartxa bat, Aralarko parkean, Nielo Txin eta Mari, Kontxan izarapean, piratak libertimenduz kantari gizartean, imaginatu sorginak, herri libre batean. Eo, gero izango da gero, bionak bego dio. Eo, gero izango da gero, bionak bego dio. Herri galdeketa, aldun alduketa, bai. San Fermin eguna, txupinaztu eguna, bai. Erabakilik egura hundik badaki, bai. Eskubidez bide atera bidera, bai. Herri galdeketa, aldun alduketa, bai. San Fermin eguna, txupinaztu eguna, bai. Erabakilik egura hundik badaki, bai. Eskubidez bide atera bidera, bai.
bat, asna zati batean, buru jabe eta aske, Europako atean, maskara eta erraldoia dantzan gizakatean, imagina gure esku, dagola bapatean. Eo, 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 gero izango da gero, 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 dionak bego dio. Eo, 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 gero izango da gero, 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 dionak bego dio. Edi galdeketa aldun alduketa, bai, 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 Sanfermin eguna txupinaztu eguna, bai, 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 erabakilik eguronik badaki, bai, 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 eskubidez bidea tera gidena, bai. Bizi gaituen lurra eskualerria da, sortzen gaituen hitza mendetan eskuara, eskudenak bidean elkartzen bagara, libre ginenak berriz libre izango gara, eskudenak bidean elkartzen bagara, libre ginenak berriz libre izango gara. Eo, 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 gero izango da gero, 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 dionak bego dio. Eo, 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 gero izango da gero, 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 dionak bego dio. Eo, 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 gero izango da gero, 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 dionak bego dio. Eo, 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 gero izango da gero, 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 gero. Gabon entzuleok, egun berezia gaur Gernikako jaiala pilotalekuan, gaur Euskal Selekzioak ofizialtasun osoz jokatuko du estreinakoz. Naiz oraindik ez den heldu, zu berora lapurdira, base Nafarrea eta Nafarroaren erdira, gaur Gernika. Zer uste dut hitzak jarri dizkiola hemen inguru honetan dagoen atmosfera eta sentimendu horri, ez? Poza, egun historikoa, baina zerbait handiagoa, etorkizunean zerbait handiagoa biziko dugunaren sensazio hori, ez? Bueno, honentzule, ongi etorrik Gernikako jaiala pilotalekutik, hementxe beste behin azken eguna gaur, Nazioen Ligako azken eguna, finalen eguna, baiak eraman, orain berriz Erika gaukera du, txokoan moztu, ondo elaia, ez da ies egin dio, amaitu da partida, urrezko domina kasu honetan, Espainiarentzat izango da, zilarrezko dominarekin konformatu beharko dugu emakumezkoen kasu honetan. Lopezek bildu, atzera, Baskek ezin bildu eta amaitu da, garaipena Euskal Selekzioarentzat, urrezko domina Euskadirentzat, eta honela selekzioan sailkapena ere Euskal Selekzioarentzat izango litzateke. Eta den Espainiako horrexek entzungo da. Eta hemen txistuak entzungo dituzue. Hau ere, nio, Gernikan egon eta hau itzin beharra ere, bueno. Uruma guztema, eta Euskal Selekzioa txapelunak. Podioaren goiko kutsara, Iturrin azkin dut, Zilekerika eta Urreizti. Txalo zaparra da Euskal ordezkarientzat, kutsaren goikaldean gizonezkoa da. Izango dugu gure
Informazioaren aria, naiz irratian. Badirudi, Espainiar eta Euskal Gobernuek adostasuna dutela unibertsitate dekretuaren baitan eskuduntzen inguruko gatazka zuten bi aldeek eta aurrerantzean Euskal Autonomia Erkidegoak internet bidezko zentroak sortu ahal izango ditu, prezio eta finantzak eta publikoak daudenean edota irakaskuntza euskaraz gauzatzen denean. Atzo bertan ezagututako albiste honetaz zein Euskal Herriko Unibertsitatea hitz egiteko gurekin da Joserra Bengoetxea, EHUko errektodera, egunon? Egunon denoi. Badirudi, argitu dela unibertsitate dekretuaren baitan sortutako gatazka, jakin nahi dugu, nolako balorazio egiten duzun eta bereziki, erabaki honek nolako eragina izango ote duen Euskal Herriko Unibertsitatean? Bai, guk zehaztasunak ez ditu ezagutzen, prentsan irakurri dugu hain zuzen ere, orain eman duzun berria, online unibertsitate berriei dagokienez lortutako akordio ona iruditzen zait, iruditzen baizitzaigun lehen dekretoak nolabaiteko eskuduntzen inbasio bat edo hartze bat suposatzen zuela, eta zentzu horretan zuzendu egiten da, hain zuzen ere, unibertsitate berriak finanziazio publikoa daukanean, edota euskeraz egiteko irakaskuntza eskaintzen duenean, hori ondo iruditzen zaigu, oraingoz ez daukagu horrelako kasurik, baina gerta liteke etorkizunean, eta ezpa ere, ondo dago jakitea eskuduntza jaurlaritzarena izango dela. Gaurkotasun biziko kontu ere izan da, EHUk irudi aldaketa izango duela eta aurrerantzean UPV siglak ez dira erabiliko, baina nork eta Isabel Díaz Ayusok ere hitz egin du honi buruz. Ese es el problema, que las dictaduras entran a sorbos, poquito a poquito. ¿Qué más da si a la Universidad del País Vasco le quitan su nombre en castellano? ¿Qué más da? Zakit, espero zenuen Isabel Díaz Ayusok ere EHU aipatuko zukenik noizuet? Ez genuen uste hain garrantzitsua ginenik ultra edo neokonen nola baituko agendan sartzeko modu horretan. Hala eta guztiz ere, behin berriro ere, esan daiteke arlo horretatik etortzen diren kritikak oinarritzen direla faltsua den supuesto batean, eta da izena aldatu dugula, eta hori ez da egia. Guk ez dugu izena aldatu, izena aldatzeko beste prozesu oso bat egin beharko litzateke, eta ez daukagu inolaz ere gaztelaniazko izena kentzeko asmorik. Egin duguna da marka irudi berri bat sortu. Eta marka irudi berri horrek erabiliko ditu EHUko siglak. Eta mantenduko du, jakina, ikonikoa den gure ikurra, alegia Gernikako arbola txillidaren eskulturan diseinuan zegoen bezala. Eta hori da egin duguna, eta hori da ekainaren 30ean aurkeztuko dugun irudi berria. Ez dugu ezer kentzen, orain arte erabili izan diran markak hortxe diraute, guk marka berri bat bultzatzen dugu eta egingo dugu, eta hori da erabiliko dugun marka. Baina kontu bisuala besterik ez da, ez? Hala ere, bada, izan dira, historikoki arazoak eta nasmenak bereziki Valentziako Universidad Politécnica de Valentziarekin gogoa dut, ere bai, behin gertatu zela, ranking bat egiteko garaian, puntu batzuk Valentziako ez zirenak Euskal Herrira etorri hemen zirela, edo kontran gertatu zela, ez dakit markarekin, edo izendapenarekin nolako arazoak izaten dituzu EHUn? Hori egia da, eta oso ohikoa da nahazketa hori edo nahazmen hori, ez? Horregatik, adibide bat emateagatik, CRUE dela Espainiako Unibertsitateetako errektoreen konferentzia dena, berak gu izendatzeko erabiltzen du Euskal Herriko Unibertsitatea, eta ez UPV. Zeren UPV beraientzako da Universitat Politécnica de Valencia. Orduan, nik uste dut horrek nahazmena eta arazo sor ditzazke, ondo aipatu duzun bezala, bai nola konputatzen diren idatzitako artikuluak, zein unibertsitateri akreditatzen zaizkion, eta gure kasuan
batzutan izan dugu justo kontrako eragina, gure irakaslegoak bakarrik erabiltzeagatik UPV, hain zuzen ere, akreditatu egin zaizkio argitalpen horiek Universidad Politécnica de Valencia. Ez dira hainbeste kasu, baina gertatu izan da. Orduan, nahasketa horiek edo, nahazte horiek ondo dagoela saiestea al izan ezkero, jakina. Gaurkotasuneko elementu ere izan da, Osakidetzari medikuntzako irakasle euskaldunak aldarrikatu dizkiezuela. Zenbaterainokoa da, behar hau? Bai, beharra ezagutzen dugu eta hortxe dago, eta nik uste dut gizarteak ederki asko ezagutzen duen, mediko euskaldunen premia, ez bai daude arlo askotan ez dira topatzen, eta hainbat espezialitatean ere zailtasuna topatzeko. Orduan, jakina dagoela beharra, gure betiko estrategia izan da unibertsitatean, euskerazko lerroa medikuntzan ziurtatzea, alik eta beteen gure asmoa eta gure gogoa da, hain zuzen ere, 100% bete alizatea, bai lehenbiziko urteak teorikoagoak direnak edo aulako ikasgelako urteak direnak batez ere, baina baita azken erdia, bigarren erdia, 4, 5 eta 6 urteak ja espezialitatetan edo praktiketan gauzatzen direna eritetxetan, unibertsitate diren ospitaletan, hor ziurtatu nahi dugu jakina euskerazko eskaintza eta euskeraz badaudela nahiko espezialista klase horiek, klase praktiko horiek emateko. Pentsatu behar dugu eskatzen duela klase asko eta jende asko, ezin dituzu eukin 10 taldeko 10 ikasleko talde bat kirofano batean. Kirofano batean sar daitezke 2, 3 eta horrek zaildu egiten du eskaintza eta beharrak areagotu egiten ditu pertsonalen beharrak, lekuen beharrak, hori guztia ziurtatu alizateko baldintza egokietan eta euskeraz eskaini alizateko guk egin genuen gure garaian gure kalkulua, gu ez geunden oraindik, baina aurreko taldeak egin zuen, medikuntza dekanoak egin zuen, orain gure osasun komisionatua dena, eta gure kalkuluaren arabera halko genuke ziurtatu baldintza hoietan 16 plaza berri euskeraz. Eta hori da kalitatezko baldintza horietan bermatu alizateko egin genuen kalkulua. Gu beti gaude prest, alik eta esfortzu handienak egiteko eta kopuru hori handitzen joateko urtero, baina horrekin batera baita ere ulertzen dugu osasun sailaren kezka handia dauka, batez ere gaztelaniazko lerroan, medikuntzan gure eta estatu osoko sistema sortzen dute distritu bakarra deitzen zaiona. Horrek esan nahi du gure erderazko lerrora, baita euskerazkora ere, apuntatu daiteke estatuko edonor ikasle gainditzen duena korte kalifikazioa, gainditzen baldin badun kortea, orduan sar daiteke. Eta horrek erakartzen ditu ikasle batzuk kanpotik datozenak, arrazoi askogatik, nota altuago daukatenak, behar bada gure sisteman zorrotzago garelako ebau kalifikatzen, eta hoiek gero ez dira geratzen. Etorri egiten dira, guk formatu egiten ditu gure sistemarekin, gure rekurtsoekin, eta gero itzuli egiten dira, edo june egiten dira beste estatut. Eta hori kezka handia da, zeren ari gara rekurtsoak eta baliabideak ere zentzu horretan erabiltzen gero gure nolabait ekarria ez daukana, Zentzu horretan guk konpartitzen dugu kezka hori eta pres gaude baita ere laguntzeko eta topatzeko soluzioak, irtenbideak, hain zuzen ere gure talentua, hemengo ikasleen talentua, medikuntzan egin nahi dutenak ere erretenitzeko. Estrategia horren baitan ere, aurreko usia zegoena da, Basurtu San Mames inguruan medikuntzarako fakultate berria ere erekitzen, nola dago proiektu hau? Bueno, proiektua martxan dago, obrak egiten ari dira, ez naiz ausartzen data zehatz bat ematen, baina oraindik hartuko ditu gutxienez 2 ikasturte prest egoteko, martxan egoteko, gutxienez. Orduan gure asmoa eta gogoa lehenbailen egitea, baina bere ritmoa daramate obrek, ez? Inguru honetan baita ere San Mamesen ere bada ingenieren fakultatea eta aski deigarria egin zitzaigun Europa Ligako finalaren ondorioz fakultateak ateak itxi behar izan zituela. Nolatan hartu zen erabaki hau eta zer sentitzen duzu futbola hainbeste gaientzen denean?
Bueno, aski ezaguna da, eta gure kanpainan horrela garbi adierazi genuen gu rugby zaleago garela, ez? Eta orduan, batzutan, futbolari ematen zaion garrantzi hori, ez nik pertsonalki ez dut oso gogoko, uste dut herri bat ezin dela geratu futbol partido batengatik, baina erabakia hartu egin zen, segurtasuna bermatzeko, eta nolabaiteko ordena mantentzeko, eta Bilboko udalak pentsatu zuen arrisku gunea izan zitekeela, eta babesteko gure kolektiboak hain zuzen ere, unibertsitatea iztea zen soluziorik onena, ordurako prest zeuden edo iragarrita zeuden azterketak mugitu egin ziren, gauzatu egin ziren, inor jende guztia behar bezala oharte manda geratu zen, eta etzan arazo berezirik sortu, egun hori, egun berezia izan zen. Kanpainara joanez, aldarrikapen handietako bat izan zen, EHUko sistema digitalari buelta bat eman behar zitzaiola, plataforma bateratu bat osatuz, lan hauek nola daz? Lan garrantzitsuak dira, helburu oso importantea da, digitalizazioa da gure apostu nagusi bat, zeren pentsatzen dugu erraztu behar digula burokrazia arintzen bizentzutan, arinago izaten eta ezain astuna, eta halako denbora ez pasatzeko gestioetan, kudeak eta gestioetan. Horretarako behar dugu bai digitalizazioa, baina baita ere pertsonal tekniko gehiagoren laguntza, eta faltan gaude. Gero, beste adar bat digitalizazioarena oso garrantzitsua izango da parte hartzea bultzatzea, eta hau kolektibo guztiei begira, baina bereziki ikaslegoaren parte hartzea bultzatzeko. Orduan, ondo informatzeko, ondo parte hartzeko, komunikatzeko sistema bat izateko, eta horrek eskatzen du orain arte dauzkagun sistema digital guztiak ondo aztertzea, zer funtzionatzen duen ongi, zer dagoen hobetzeko dagoen hori nola eta zer ritmotan aldatu dezakegun, eta horrek denbora eskatzen du, eta batez ere gaitasun eta pertsonal teknikoaren beharra eskatzen du. Orduan, gure estrategia izango da hori posible egin alizateko hain zuzen ere behar dugun laguntza teknikoa pertsonalarena eta baliabide teknikoena ziurtatzea. Eta hori izango da, hemendik aurrera daukagun beste etxeko lan potente bat, ez? Digitalizazioaren bueltan ere, Euskorpus aurkeztu zuen Eusko Jaurlaritzak, ez da, ekimen honen sorreraren parte izan hizkuntza teknologiako zentroa, kolpea izan dau? Orain bada, eta sartu gara, eta zuzendu egin dugu, zeren evidentea da, mundu guztiak ulertuko du horrelako proiektu batean, Euskorpora bezalako, daukan dimensioarekin, daukan garrantziarekin, eta euskerak digitalizazioaren munduan behar duen presentzia ziurtatu alizateko, garatzeko aplikazio desberdinetan, eta hor behar du egon unibertsitateak berak badauka alde batetik know-howa, jakinduria hori tratatzen joateko, eta baita ere daukalako datu base potente bat terminologikoa. Oso beharrezkoa dena Euskorpora, hain zuzen bezalako proiektuak martxan jartzeko. Eta, hasiera batean unibertsitatea etzan egon, gertatu zanen justu transizio garai horretan aurreko erretoretza taldea oraindikan funtziotan zegoena, eta guk sartzeko zain geundela, tarte horretan aurreko taldea etzan sartu Euskorpora ekimenean, eta gu sartu ginenean, berria ezagutu izan genuenean, pentsatu, han egon behar dugu, derrigorrez, eta orduan hitz egin genuen arduradunekin, eta konpondu genuen gaia, eta unibertsitatea Euskorporako zati garrantzitsu bat da eta izango da. Aurreko rektoretza taldearekin ere ikusi genuen, ordezkoen afera latza izan zela, irakasleak protestan egon ziren, orain adostu da, ordezkoak denbora osoz lan egiteko akordia, nolakoak dira orain irakasle hauen baldintzak? Hasiko gara aplikatzen urrengo ikasturtean,
gure, ondo esan duzun bezala, gure kanpainatik argi geneukan gai hau konpondu egin behar zela. Kolektibo hau, iaia prekaritate egoera batean aurkitzen zen, ordezkoak izan da, betetzen zituzten unibertsitateak zeukan behar bat, baina kontratatu egiten ziren jardunaldi, zatikako jardunaldian aldikoa, ez? Eta orduan egia esan, soldata horrekin batera doan soldata eta baldintza ekonomikoak oso eskasak dira. Normalean, baldintza horiek aplikatzen dira lanean diharduten beste profesional batzuentzako, eta aldutena zatikako jardunaldi bat, 4 ordu, 6 ordu eman, ez? Guk behar estrukturala daukagunean kalkulua egin gendun, eta justifikatu daiteke jardunaldi osoan aritzea, eta hor baldintza horietan jakina soldata egokiago batzuk eskaini alizatea. Gure apostu nagusia ez da ordezko irakaslegoa izatea, baizik eta egiturazko egonkor diren irakasleak, baina beti sortuko dira bajak, eta baja horiek betetzeko beharra, eta horretarako ordezkoak beharko ditugu, eta behar ditugunean baldintza egokietan kontratatu behar ditugu. Legebiltzarrean ere esan zenuen, aukera asko galtzen direla azpi finantzaketagatik, zentzu honetan ere, helburu argia da, barne produktu gordinaren 1% baliatzea unibertsitatea finantzatu alizateko. Nola ikusten duzu Eusko Jaurlaritza helburu honekiko? Nik uste dut, Eusko Jaurlaritzarekin batera lor dezakegula kontzeptutan behintzat adostasun bat. Eta da, ondo kalkulatzea unibertsitatearen eguneroko beharrak zeintzuk diren. Alegia, ondo funtzionatu alizateko baldintza ekonomikoak, ez? Eta horiek ziurtatu behar direla, ez? Eta horiek ziurtatu behar dira ohiko aurrekontuetatik. Orduan, hori barne produktu gordinaren zenbatekoa den da gutxieneko datu bat. Barneko produktu gordina goiti egin dezake, beiti ere bai. Orduan, ez dago benetan esaterik zifra zehatz bat izango dela aldakorra izan daiteke. Horregatik gure ustez egin behar duguna ondo kalkulatu zeintzuk diren gure eguneroko funtzionamendurako ditugun beharrak eta premiak. Alegia, kalitatezko irakaskuntza, kalitatezko ikerkuntza eta kalitatezko transferentzia eta edakuntza bat egin alizateko baldintzak. Hoiek eta jakina pertsonak zaintzeko baldintzak, ikaslegoa, irakaslegoa, ikerlegoa, tekazel, pertsonal tekniko eta zerbitzutakoa eta administraziotakoa baldintza eta soldata duinekin eukitzeko baldintzak. Hori kalkulatu eta hortik aurrera jakina bilatu beste finanziazio iturri batzuk, proiektu berezi batzuk ohikotasunetik irtetzen direnak, baina behar bada punta-puntan kokatuko gaituztenak. Horietan egon daiteke gero negoziazio zehatzagoak diru horiek eta finanziazio bide horiek lortzeko. Guzti hauekin gelditzen gera. Joxe Rabengoetxea, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea, eskerrik asko gizonetan gurean agerturatzegatik. Eskerrik asko zeuei. Kantauri itsasoari kantatu begiratu, hitzegin eta xuxurlatu dion herria da gure Urazaletik, bera maiz ez diogu ordea begiratzen, ate berri bat ireki du, asko ez dela estreinatu duten Kantauri filmak, naiz irratiko bideoklubera joan beharra dugu, Maite Bidarteren eskutik, lan hau gertutik ezagutzeko. Kantauri, kantuan itsasoa, bereak dira gure taupadak. Kantauri du izena Isaias Cruz eta Xabier Minak zuzendu duten dokumentalak. Eta aukera ematen digu gure itsasoa hobeto ezagutzeko eta harrituta geratzen da bat gure uretan bizi diren animalia guztiak ikusterakoan. Ohitua bai gaude itsasazpiko dokumentaletan kolore biziko arraiak ikustera, baina horiek urrutiko urak dira, gure itsasoak badu hala ere zer kontatua eta badu bere misterioa. Xabier Mina zuzendari nafarrarekin elkartu gara aste honetan, Iruñeko berdegune batean. Itsasotik urrun,
baina kantauri dokumentala hitz egiteko. Hemen, berarekin izandako solasaldia. Ongi etorri, bideokluba saiora, Xabi. Bai, mi esker. Eta lehenengo galdera pentsatu dut kazetari honitzek egin dizutela. Itxaso zientzetako ikasketak egin zenituen, itxasoa oso hurbil sentitzen duzu, nola bukatzen du nafar batek horrela? Beitu, nafar asko bezala pentsatzen dut, haurtzaroan, askotan joten ginen ez arautzera, egun pasa, eta bueno, gogoratzen dut baita lengusuekin hainbatu da pasan ituela bereekin, eta hor hasi zen kontua, hasi ginen hola lengusuekin eta izkirak eta karramarroak arroketan harrapatzen, eta hasi zen dana, zarautzen. Isaias Cruzekin konpartitzen duzu zuzendaritza dokumental honetan, berare kameralaria da, itxaspeko irudietan aditua baita zu ere, nola ezagutu zenuten elkar? Egia esan da, badaukagu aman komuna den lagun bat, hemen bazeukan buzeo klub bat, eta orduan joaten ginen botilak kargatzea, buzeoko botilak kargatzea, eta behin, ari nintzen ni hemen Nafarro aldean, Eugin guruan, mendian bideo batzuk egiten oreinekin eta galdetu nion tipo honi ea norbait ezagutzen zuen dronarekin egal egiten zekiena, dronarekin grabatzen zekiena. Eta orduan pasazidan justo Isaiasen kontaktua. Eta bueno, bere ala utzi genituen oreinak eta pase ginen uretara balen atzetik eta marrazoin atzetik joaten, bai. Zatu oreinena, mesedez, zertan ari zinen zu oreinak grabatzen? Ez, bueno, marrualdia berrean, beti egoten naiz askotan, hori grabatu nahian. Eta, bueno, hemen inguruan euskagu aukera, badaude oso leku aproposak marrualdia ikusteko. Eta ari nintzen egiten, ni berez irakasle naiz ikastetxe batean, eta biologiako klaseak emateko, batzutan sortze ditut, eduki batzuk, bideo laburrak eta egiten ditut. Eta orduan justo ari nintzen prestatzen ugaztunen, Nafarroan hemen dauzkagun ugaztunen ugalketari buruzko bideotxo bat prestatzen, eta orduan ari nintzen marrualdiaren atzetikola. Zuzara, pelikuletan agertzen den irakasleen roiatua. Ikusi dut ez, asignatura prestatzeko joaten zara bideoak grabatzera? Hombre, ez pentsa, hori da nire pasioa. Osea, lehenengo animaliak eta gero eskolako beste animali horiek, ez? Horre guztoko daukate, mendian ibiltzea, animalikin eta, bai. Eta bide batez, betidanik grabatu izan ditudan eta lortu izan ditudan material horiek, nolabait erabili izan ditut klaseak prestatzeko, ez? Zatik, nabaritzen da izugarri klaseak emateko orduan, nolabait erabiltzen duzu zureak diren materialak, alde batetik ikaslea jartzen dute arreta gehiago, ez agian materialak onak edo dielako, baizik eta ikusten dutelako ze ilusioarekin hitz egiten duzun zu grabatutako material horiei buruz, ez? Eta ematen du, ez guztiei, baina batzuei behintzat, pixkat, trasladatzen zaiela momentuko ilusio hori, behintzat bereientzat deigarria da, eta klasean sartzen dira gehiago. Orduan bada nolabait deigarri bat bezala. Bueno, bideoa jartzen dituzu gelan, baino aipatu didazu ere ikasle asko joan direla zinema aretora kantauri pelikula ikustera. Zer diote ikasleek edo ze sensazio? Bueno, badago denetarik. Askok esaten dute, oso ongi dagoela, beraiek sorpresa hartu dute, zeatik klasean ematerakoan, klaseak orokorrean izaten dira nahiko teknikoak, eduki aldetik. Eta sorpresa hartu dute, pelikula ikusi dutenean, eta pelikula badaka perfil poetiko oso nabarmena eta sakona, ez? Bere momentuan, gidoia idazterakoan, zegoen zuzenduta pizka bat, hasiera batean, eskoletarako, eta bazeukan nahiko edukin teknikoa, baina gero, Patxi Zubizarreta sartu zenean elkarlanean, Patxik eman zion olako beste ikuspuntu bat, beste perfil bat, asko zere poetikoagoa, eta pentsatzen dut, irabazi duela, ez? Nolabait produktuak irabazi duela. Hala ere, asko baita esaten dute, ez dakite poetiko egia delako, edo agian sakon egia batzutan, edo musikaren gatik, batzuk esan dute, punturen batean pizkat lokartu direla ere bai. Ahotsak idadutako dokumental bat da, eta oso poetikoa da testua, eta maiz ere egiten dira referentzia literarioak. Kanpotik etorri zen proposamena, zuk segituan esan zenuen baietz, zuk ere gehitu diozu poesia pixkat? Nik egia esan da poesia, hola hitzez,
nik ezer gutxi egin dut horretan. Nik idatzi nuen jatorrizko gidoia, eta bai sartu dio dela poesia nire modura imaginetan, irudietan, ez? Badago adibidez, momentu batean non ilargi betea bihurtzen den marmoka bat, hori adibidez, gauza horietan bai sartu dela ni nire, ez dakit ez, sintibera edo emozio puntu hori. Baina egia esan da, Patxik hartu zuenean testua, jatorriko testua, hasi zen, bazeukan estruktura bat, errespetatu behar zuena, bazeuzkan idei batzu baziela nolabait mantendu nahi genituenak, eta bai, baino, berak egin zituen proposamen asko, eta iaia esan dezaket, proposamen guztiak mantendu zirela. Berak nahi zituen gauza batzuk agian aldatu edo kendu, eta nizaten, baina eska aukentzen baldin baduzu, galtzen du pixka bat, orduan, bai, baina Patxirekin ez genuen inongo arazurik euki, nolabait adostasunean lan egiteko bai. Kantauri dokumentalean ikusleak salto egiten du, ez, gure ertzetik edo lurretik itsasora, behin eta berriz, eta ni badakit aurreritzia direla, baina nik uste nuen askoz ere ilunagoa zela gure itsasoa, askoz ere pobreagoa, eta sorpresa handia hartu dut. Pentsatu dut ez naizela bakarra izanen, ez? Kantauri badauka pixka fama hori. Eta neurri batean hala da, Osea, ez pentsa, klaro, han agertzen diren irudiak, badira nolabait urte askotan zehar hartu izan ditugun irudiak, ez? Zeratik buru belarria egon gara, grabatzen azkenengo 2 urtetan, baina egia esan da bagenukan baita artxibo bat. Eta orduan artxibo hori baita erabili dugu. Egia da, zaharrenak ziren irudiak ezin izan ditugula erabili, zeudelako grabatuta, kalitate eskaz batean, eta gauza asko berri hori grabatu izan ditugula, baina neurri batean arrazoi daukazu horrekin. Kantauri itsasoa ez da, ezakit, buruan daukagun Pazifikoko edo Indiako ozeanoa bezala, bada, egunak daude, eta egun horietan, agian nolabait metro askotara ikusi ezakezu, eta argitasuna dago, baina orokorrean, egun askotan, neguan, inkluso udan ere bai, itsasora joaten zarenean, agian badago itsasondoa dago, hondarra dago altxatuta, ez da batera ikusten, ura ez da berez oso gardena, badaka nolabait, itsasoa honek badaka bere nortasuna, por supuesto. Eta esaten duzun bezala, beste itsasoekin alderatuta, adibidez Mediterraneoarekin alderatuta, onartu behar dugu itsaso hau ez dela, orokorrean askotan gertatzen da. Inkluso udan, joaten zara buzeatzera eta bazaude 30 metrotan, eta iaia ez da ezer ikusten iluna 13 graduko temperatura, eta gian abuztuan zaude. Eta orduan pentsatzen duzu, baina ze ari naiz hemen egiten, ez? Eta Mediterranean eukiko dituzu agian 20 piko grado, ur gardena, baina gero, horrek ere bai, horri esker, badauzkagu hemen dauzkagun altxorrak. Zeratik beste leku batzuetan agian jende asko joaten da leku zehatz batzuetara, eta badago nolabait erreta esango genuke, ez? Eta hemen egia esan da, historikoki arrantza asko egin dela, eta leku asko, inguru asko daude, ingurune asko daude oso erreta, baino ere bai geratzen dira nolabait altxor eskutuak, ez? Eta Kantauri itsasua badauka kolorea, badauka anistasuna, eta badauzka sekulako altxorrak urazpian. Hau lehenengo aldia da bideokluba saioan itxaspeko film bateri buruz aritzen garena, beraz filmaketa aldetik badugu kuriosidade handia. Hasteko ez, aipatu duzu itsasora joan, eta egunero ezberdin dago, batzutan ez da ezer ikusten. Horrek nola baldintzatu du rodaje horrek? Normalean guk hemen Iruñan gaudenean, itsasora joan baino lehen begiratzen dugu zein den partea. Eta begiratzen dugu bai eguzkia egin behar duen, zati nahiago dugu eguzkia ez egitea, zatik, baldin bazaude sakonera hundian, berdin dio, baina baldin bazaude adibidez, metro bateko sakoneran makroak edo ingurunean grabatzen, hobe da odeiek egotea, zatik odeiek egiten dute difusore naturalaren lana, ez? Orduan argiak txuriak ez dira erretzen, orduan hobe da zentzu horretan lainotua edo deitsua egotea, ez? Eta, partea, naiz eta partea ikusi, batzutan gertatzen da, hurbiltzen zarela itsasora eta baldintzak ez dira onak, ez? Ez direla onak, orduan agian zara sartzen. Baina, normalean enten garenean, badaukagu nahiko ikusi begiratuta eta zaila da baldintza txarrak egotea. Baina, por supuesto, noski, sartzen zarenean itsasora, gehienetan ez duzu aurkitzen nahi zenuena.
Kostaldean ez da hain zaila. Joaten baldin bazara olagarroen bila, segurazki baten bat topatuko duzuela. Itxaskabra topatuko dituzu. Gutxi gora bera ja urteekin badakigu zeintzu diren sasoiak eta non egon daitezkeen, ez? Animali bakoitzan non egon daiteken. Baina agian dokumentala daukan gauzarik interesgarriena bada, irudia asko lortu izan ditugula itsaso zabalean, ur irekietan, kostaldetik oso urrun, 20 kilometrotara oso urrun. Eta hori bai dela, ez dakit, hori bai dela loteria bat, zatik askotan joten zara eta ez duzu ezer topatzen han itsaso irekian, baina bestetan, kasu sekulako sortea eta pum, lortzen duzu, ez dakit, edo marrazo bat grabatzea, edo izurde bat grabatzea, edo dordoka bat grabatzea, eta agian momenturik pikoena edo ez dakit, bereziena izan daiteke dokumentalean agertzen dienean antxoak, eta antxoen atzetik atunak, ez? Adibidez, egon garen urte guztietan, bakarrikan bitan ikusi dugu, baina aukera euki uretan sartzeko eta grabatzeko, behin. Justo egun horretan, ez? Eta, horrekin esan nahi dizut, nekora bat grabatzea, txanguro bat grabatzea, nahiko erreza dela kostaldeko kontua grabatzea, baina itsaso zabalean oso zaila da. Eta, horregatikan pentsatzen dut ni, ikusi itzakegun irudi horiek, balioa handia daukatela, ez? Adibidez, badago espezie bat, bakarrikan hemen, bagenuzkan erreferentzia batzuk, batzutan arrantzalek harrapatzen zutela, baina urazpian ez zegoen ikusita. Bada nolabait espatarrainaren antzeko bat, marlin bat. Eta ez zegoen ikusita, urazpian. Eta filman ikusten da. Eta beraien nola erreakzionatzen dute kamaralari batzuk ikusterakoan edo horrelako objektu beltz luze batzuk? Ja, orokorrean, baude baldintza ezberdinak, baude gauza ezberdinak kontuten hartzeko, ez? Alde batetikan bada nolabait berez animali horrek daukan kuriositate maila. Kuriositate maila hori dago nolabait animali motaren arabera, esan edet, ezberdina da ugaztun bat, eta ezberdina da arrain bat. Normalean arrainek ez daukate olako kuriositatea handirik, eta pagatzen dira zura aurretik, agian pixka begiratu zer dagoen, eta paso egiten dute. Ugaztun baten aurrean baldin bazaude hori da beste kontu bat, baldin bada izurde bat, baldin bada itxastxakur bat, baldin bada katxalote bat, hauek badakate gainera katxaloten kasuan eta izurdeen kasuan eta itxastxakurraren kasuan, hiru hauek dira harrapakariak, zeatik ez da berdina, bale bat harrapakaria da, bai, baina plaktona hartzen du eta ez da nola baite zuzenean abiatzen planktonaren bila, bai, abiatzen dela, baina hoa irikitzen du eta ez dago lako estrategia bat horren atzean, ez? Baina katxalotea edo izurde baten atzean bai badagoela estrategia bat, eta begiratzen zaituzte, eta orduan ikusten duzu beraien begia... Eta handiak dira. Begia handiak, gorputzaka handiak, orduan, han bai hartzen duzula beste... Azkenean beti behar duzu prudentzia pizkat eduki, eta horrelako animalia handi baten aurrean zaudenean, egon barzara lasai, gehiagin mugitu gabe, hurbildu gabe, bera hurbiltzen baldin bada, zu geldirik eta hola, ez, baina adibidez marrazoek baita nabaritzen da arraina diela, zeatik, inguruan baldin badokate arrantza egiteko maziza edo zeo dola, bai ematen dituzela bueltak, baina ez da, izurden edo katxalotean kumeak askotan hurbiltzen dira zugana, zu ikusteko, eta hori bai zuk ikusten dezula, ohartzen zara hortaz, badago lako, bai, begiratzen zaituzte begietara, orduan badago han, hori bada oso sakona. Aipatu duzu antxoen momentua, aipatu duzu Marlin ere ikusi zenuten momentua, horiek izan dira momentu epikoak edo izan duzu bertze momentu bat ez duzuna sekula antziko? Epikoena izan zen antxoa eta atunena esatik gainera. Normalean gertatzen da, ikusten duzunean antxoa bola bat, baina antxoa bola horiek ziren izugarriak, agian zeuzkaten 1 metroko radioa edo, bai, oso handiak. Eta normalean gertatzen dena da, bolak mugitzen direla, orduan oso zaila dela atzetik joatea, azkar mugitzen direlako, eta azkenean bola galtzen duzu ez, baina egun horretan bola hori estatiko zegoen, ezen mugitzen, eta orduan atun guztiak ari ziren, baina, gure aurpegitik metro erdira, ari ziren pun antxoa jaten, eta gukan hori begiratzen geldirik, eta egon ginen agian 2 ordu, eta ezien joaten, eta agertu zen ere bai pelagikoa den arraia bat, raia pelagika bat, han inguruan bueltaka,
eta izurdiak aitzen ziren, ezin dituen ikusi, baina aitzen zen izurdiak, eta egon ginen, bereziena izan zen, egon ginela denbora luze. Ez zela izan, zagiti normalean itxasuan, gauza bereziak edo zailak ikusten direnean, izaten da segunduko kontu bat. Eta justu harrapatu behar zaitu kamera ongi dakazula jarri eta oso zaila da, baina egun horretan izan zen oso berezia, zeatik egon ginen denbora luze. Eta ez dakit denbora gehiago, gauza bitxi gehiago, agian baita olagarroekin, olagarroak oso berezia da, itxasaldiak ere oso berezia dira. Oso azkarra komen dira olagarroak, ez? Bai, fama hori dakate, bai, egia esan da, hauek ez dira ugaztunak, baina bai badakatela oso adimena oso garatuta, eta bai, badia nahiko interaktuatzen dute. Erituz oso bera maite olagarroak, Zer da? Ez dakit, iruditzen zait. Bai, ez, konparatzen ari naiz olagarro bat, nolabait, bai, zurde batekin, ez? Osa, eske, kontua da, agian, nabaretu duzu aurpegi pizkati arraro jarri dudala, zeratik, askotan miresten da olagarroa, eta zaten da, olagarroa oso azkarra dela, Hombre, bai, kontutan hartuta molusko bat dela, bai, oso azkarra da. Baina ezin daiteke konparatu ugaztun batekin, bai? Orduan, agian horregatik jarri dut aurpegi hori, baina olagarroen kontra ez dakate zer, Nolakoa dira itxasazpiko kamarak? Bueno, itxasazpiko kamara dira, hemen lurrean erabilditzak egun kamara reflex normalak, aldatzeko objektiboa dauzkatenak, eta gero erabiltzen da nolabait kaja estanko bat deitzen dena, ez? Orduan sartzen duzu kaja horretan, orduan uretara sartu baino lehen, zatik bakaolako itxiera bat, juntatoriko bat, gomazko juntatoriko bat, zuri sekulako ekipoarekin, garestia dien ekipoekin uretan sartzea, ematen dizu beldurra, ez? Baina, kaja hauek badakate sistema bat, zuk egiten duzu pompa antzeko batekin utxa, bazio, eta orduan arazoa da denbora, zati bateria horiek dakaten iraupena da, baldin bazaude jarraian grabatzen, 40 minutu, 45 minutu inguru, ez? Eta orduan egin beharko zenuke, inmertzio batean, botilezko inmertzio batean, ez zaude denbora osoan grabatzen, eta inmertsioak ez du ordu bat baino gehiago iraungo, orduan bakteria batekin aski dakazu. Irudia asko, agian esan genezake gehienak, daude grabatuta apnean. Orduan horretan ez dakazu arazorik. Arazorik ez dakazu, zatik momenturen batean bakazu kostaldera hurbiltzeko aukera, aldatu bateria eta berri uretara joateko, ez? Baina, bai, apnean ematen badituzu 4 ordu uretan, aldatu beharko duzu bateria. Zenba denbora aguantatzen duzu zukurazpian? Nik, orain ez dakit, zangoa apurtu nuenean, etxean nengoela sartuta egunero, ari nintzen egiten ariketak eta sofan egunero eta lortu nituen 4 minutu. Baina orain biniko naiz pizkat ez dakit. 2 minutu terdi, 3 minutu, horrekin aski da gauza asko grabatzeko, Eta soinua? Ze soinua ere izugarria da. Oso envolventea eta sartzen zara zu ere ez, ikuslea ere murgiltzen da itsasoan. Soinuari dagokionez baude bi kontu. Alde batetik musika egin zuen Joseba Beriztainek, eta hori entzuten den musika. Baina beste aldetikan, Koldo Koreiak egin zituen nolabait agertzen diren aztia da. Eta orduan entzuten den guztia bada bere ateratzen zaila laborategi hitza, baina bere bere bulegoan egina, ez? Orduan entzuten dena, berez guk grabatzen dugunean kamarekin, soinua grabatzen da, baina soinuaren kalitatea oso pobrea da. Orduan, haitzen den guztia, bera sortu du. Nolabait, mantendu du naturan entzuten dena, edo saiatu izan da, nahiko zentzu horretan, nahiko zorrotza izaten ez, eta errespetatzen naturak egiten duena, baino sortuta dira. Soinu guzti horiek dira laborategian, ateatzen laborategia, baina bere estudioan egina dira. Ni itxaspean oso gutxi egon, naiz, baino ez dakit, oso reala dira soinu horiek? Irudina baita badauka. Hori ala da. Urazpian, depende, adibidez izurde bat etortzen denean, edo bale pilotuak hurbiltzen direnean, beraien artean ari dira elkarrizketa batekin, ez? Elkarrizketa bat mantentzen, orduan entzuten dituzu perfectamente beraien soinuak. Baldin bazaude katxalote batekin, klikak botatzen dituztenean jakiteko versus ezaren zure gorputzaren ehundura nolakoa den, baita entzuten duzu
oso ondo. Baina, bueno, nekora batek kelak mugitzen dituenean, ni behintzat ez dute haitzen, ez? Eta dokumentalan haitzen da, klak, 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 klak. Hori, bueno, supoatzen dugu horrela izango dela, ez? Baina, bueno, hori dago nolabait asmatuta bai. Kontu burokratikoak, kalean grabatzen denean baimenak eskatzen dire udaletxeari, dena delakoari, ez dakit itsasoan grabatzeko, norbaiti eskatu behar zaion baimena, legeztatua dagoen eremu badan. Ez, berez itsasoan grabatzeko, segun ze grabatu nahi duzu bai. Alde batetik, urazpian grabatzeko, troiarekin eta baude leku babestuta eta orduan horietan bai eduki behar duzula baimena, bai. Baina urazpian berez, guk ez dugu, badaude leku batzuk babestuta daudela eta sarrera debekatuta dago, adibidez, ari naiz pentsatzen Gaztelugatzen, Gaztelugatzen inguruan, ezin dezakezu buzeoarik egin, agian eskatzen baduzu hemen bereziren bat, agian egongo litzateke aukera, ez dakit, edo adibidez askotan guk ikusten duguna eta izango genituzke sekulako gogoak, han Bermeo aurrean dagoen plataforman sartzeko, gaviota plataforman sartzeko, hori da Petronorreko dela, eta han sartzea, erabat debekatuta dago, ez, guretzat izango litzateke gozada bat han sartzea. Zatik hori da, justo itsas erdian dagoen puntu bat, eta badako estruktura bat ondoraino dijoana, eta segurazki hori izango dela animaliasko elkartzeko puntua, fijo. Eta gero, klaro, ezberdina da grabatzea, zu nahi bauzu bisigu bat grabatu, edo legatza, gure platarretan askotan dagoen gauza bat, ez dago inongo arazorik hori grabatzeko, baina nahi bauzu grabatu, nola betzateko, itxasu gaztun bat, zetazeo bat, izurde bat, edo nahi bauzu grabatu katxalote bat, hortako behar duzu baimen berezi bat. Bueno, agertzen dira dokumentalean. Hemen kantauri itxasuan katxalote bat ikustea oso zaila da. Batez ere hemen badaude urrian, pasatzen dira baleak, bale urdina, ikusi daiteke hemen oso zaila da, baina rorkualak ere badaude eta hau ez da hain zaila, orduan pasatzen dira rorkualak, izurdeak, badaude zifioak, badaude balea pilotoak, asko, pizkate iparralderago gehiago daude, baina gure kostaldean ere bai ikusi daitezke asko, eta guzti horiek grabatzeko hortako behar duzu baimena. Dokumentalen uste dut ez duzuela gehiegi aipatzen, igual ez duzuena izan mundu horretan, edo gai horretan sartu, dela, krisi klimatikoa, uraren temperaturaren igotzea, biodiversitatearen murrizketa, dokumentalean pixkat ezkin egiten diozue gai horreri, etzen duten igual plaza horretan aritu nahi. Galdera ulertzen dut eta bai, arrazoi duzu, ez gara horretan sartu. Pentsatzen dut nolabait begiratzen baldin badugu dokumentalaren jatorrira, esan genezake badakala terapia puntu bat. Gu dakagu itsasoarekiko sekulako pasioa, eta bizi dugu, eta babesten saiatzen gara, eta nolabait, gure helburua dokumentalarekin, bada jendea ezagutzea hemen zer duen, maitatzea hemen zer duen, eta hortik geroztik babestu nahi izatea, hori da gure helburua. Goizeko 10 dira Espainiako poliziak torturatutako beste 2 biktima aitortu ditu Nafarroko gobernuak, Guillermo García eta Joseba Pagola giza eskubideen urraketen biktima gisa aitortu ditu ofizialki, biak 80ko hamarkadaren amaieran atxilotu zituen Espainiar poliziak. Oñatzaizpuru, egunon. Egunon Pelle eta entzule guztiak, bai, esan bezala, kasu honetan, Joseba Pagola 2 aldiz atxilotu eta torturatu zuen Espainiako poliziak, 1986an eta 87an, eta García berriz 88an atxilotu eta torturatu zuen poliziak. Egiaren garaia da dinamika positiboki baloratu ditu, 2 aitorpen ofizial berri hauek, eta 16/2019 legeari epea ireki zitzaionetik motivazio politikoagatik aitorturiko 76 pertsonei gehitu zaizkie. Plataformaren esanetan honek erakusten du merezi duela lege hau erabiltzea erakusteko zein izan den estatuaren indarkeria politikoaren tamaina Nafarroan. Horregatik, estatuaren indarkeria politikoa jasan duten pertsona guztiak animatu dituzte eskaerak aurkez ditzaten. Joan den ostiralean ere, Nafarroko gobernua beste 21 tortura biktima aitortu zituen. Eta guzti hauekin 78 dira biktimatat Nafarroak hartutako
pertsonak. 170 eskaera erregistratu dira guztira, aipatutako 78 horien artean 6 hildako daude, 50 torturatu eta gainerako 18 kasuetan biktimek lesioak jasan zituzten. Bestalde Baionako Bernart Etxepare Lizioak langileentzako lokalak egokitu ahalko ditu. Kontseilu iraunkorrean bildu ziren eta Euskal Hirigune Elkargoko hautetsiek zehaskaren aldeko 50 urterako eraikitze hitzarmen bat onartu dute. Horri esker, Bernart Etxepare Lizioko langileentzat lokalak egokitu ahal izango ditu zehaskak orain. Hala, datorren ikasturtean 337 metro karratu gehiago izango ditu Bernart Etxeparek. Horrek ez du ordea Lizio berria eraikitzeko premia estaltzen, bai ordea Ipar Euskal Herriko Ikastolen Federazioak kudeatzen duten lizio bakar horretan toki gehiago izatea. Pasaden, maiatzaren 27an erabaki zuen Euskal Hirigune Elkargoko hautetxien kontseiluak egungo ikastetxe ondoan dagoen lursailean lizioko langileentzat lokalak egokitu ahal izatea. Ikusiko da beraz, zer ematen duen, esan bezala, kasu honetan eman dielako zehazkari, utzi dielako kontratu bidez beste lursail bat, baina lizioak behar dituen beharrak oraindik ere gehiago direla adirazi dute bertatik zehazkatik. Eguraldi iragarpenari begiratuko diogu segidan, errepidetan ordea momentu honetan esan ez dagoela trafiko oztoporik, beraz, Iker Ibarluzeak orain bai eguraldi iragarpena. Giro beroarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere, baina eguraldia nahastu egingo da. Goizean goizetik hasitaia da erdi eta goi mailako hodei asko agertuko da zeruan, eta ez da baztertzen gainera hodei hauek han hemenka lurralde osoan sakabanatuta, tarteka eurizapara da abulen bat uztea, hala ere uskeria izango da botako duena eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduak lasaiak izango dira eta zerua argiago agertuko da eta ostarte politak nagusituko dira, baina arratsalde erditik aurrera barnealdetik barna bero hodeiak garatuko dira eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak hegotik iparrera mugituko dira, eta edonon bota dezake, baina probabilitatea handiagoarekin lehertuko dira lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, eta ez da baztertu behar gainera ekaitz gogorrak izatea eta kaskabarra ere botatzea. Haizeak egotik eta bizi xamar joko du bereziki Kantauriar isurialdean, ekaitz guneetan boladak oso gogorrak izango dira, temperatura minimoek gora ingo dute eta goiza oso epela izango da, 18 eta 23 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoak gora ingo dute Kantauriar isurialdean, aldiz ego isurialdean antzeko edo beherago ere geratuko dira, Kantauriar isurialdean 29 eta 35 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta ekialdean, hau da gehien bat Nafarroa ipar partean, eta Herriberan. Ekaitza du bitartean probestu guraldiaz gaurko honetan, eta unaren ondik norakoak aipatuta ere salto ingo dugu, bigarren kafeako kideak agurtzera, Inigo Esensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Peli. Bueno, iragarripenen bat edo baote duzuen pistak ere badauzkat, ezta? Bai, badauzkazu kontatu izkizugulako spoilerrak egitera etorri gara. Horrera mesedez. Barne komunikazioetan Peliri kontatu izkigulako gauzak. Bai, bueno, ja bihar 1000. Saioa da, eta dagoeneko, naiz eta bigarren kafean pixkat prokastinatu zaleak garen, iritsi dira argibide guztiak eta dena garbi daukagu. Eta iritsi dira loreak, Bai, oraintxe lore sorta bat iritsi zaigu entzule batena gure laborategira, 1000. Saioaren atarian, azoriontzeko. Baina bai, biharre saio borobila, Mikel Txigi izango dugu gurekin izango da Euskadiko Arkitektura Institutoko Martin Etxeberria, gurekin izango da Janus Lester, zuzenean ariko dira Garazi Esnaola pianoan eta Jokin Pinatxo bera, esan ezineko Janire Arantza bere gurekin izango dugu kantuan, hemen onduan daukagun Pablo Zurutuza ere gitarra hartuta kantuan jarriko dugu. Berandu da, baina betirako da. Entzat bihar arte. Alaxe kantatuko gu berarekin. Baina Gaztelun mendik ere bertsoak eskainiko dizki utxuneari, alaxe nahi izan dugulako, irratsaio bat utxuneari, Txigidalekun, nolabait, Eduardo Txigidaren inspirazio izan zen, espazio utxune denbora, kontzeptoiek ere pixkat dantzan izango ditugu, gauza gehiago gertatuko dira. Oiana Maritorenak enbe dantzan jarriko dugu antxe Txigidalekuko zelaitan, nik lagunduko diot pianoan, eta giza gauza gehiago konta ditzakegu, Goiuri? Nahiko kontatu ditut, ez da, Peli? Hortzak luze gelditu zaizkigu, baina jakin nahi dugu ere, gaurko honetan nolako kontuak izango dituzuen, nolako izango da trantsizioa?
Bueno, bai, Josune Belez de Mendizabalekin izango gara gaur, esan digu kalera ateratzeko. Kalera irten behar dugula, estudiotik kale artean jaialdiaz, kale arte jaialdiaz hitz egingo digu, eta bueno, kaso egin beharko digu, kalera aterako gara bestetik, Maider musikaria etorriko da gurera elkarrizketa akustikoetara. Durangoko azokan ezagutu genuen, baina ezin izan genuen berarekin egon, tarterik hartu bera elkarrizketatzeko, beraz, hilabete luze batzuk pasa ondoren gaur etorriko da gurera, eta Doinetatik haratago tartean ere, Gartxotun Zain musikariarekin egongo gara. Eta Oraitz Garziarekin ere, Zaporeak proiektuak iganderako antolatu duen koske festa horretan, murgilduko gara, zuzen ere bertan Mediterraneo inguruko krisi migratorioan laguntzen dagoen Zaporeak proiektuak, diru bilketare egingo duelako eta arkazalduko digun ondik norako guztia. Proposamen guztia hauekin gaditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenorea, heldu zaigu, ondo segi, egun polita izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.